Naiz irratian, bigarren kafea. Egun on guztioi eta ongeto herri bigarren kafera. Atzo sandwicharen nazioarteko egun ospatu genuen eta entzule batek sandwichak oparitu zizkigun. Gaur saiatu gara beste janari baten eguna topatzen, baina ez dugu lortu. Ez, jakirik ez, baina gaur azaroak 4 UNESCOren egun ofiziala da, eta UNESCOk badaki zer edo zer gastronomiaren inguruan. Bigarren mundu gerraren amaieran sortu zen UNESCO gerrak erasandako herrialde aliatuetako hezkuntza sistemak berrezartzeko helburuarekin. Izan ere, herrialde horiek ez zuten nahikoa baliabide hezkuntzaren eta kulturaren arloko ekintzak gauzatzeko. 1945 azaroan Nazio Batuen konferentzia bat egin zen 44 herrialderen partaidetzarekin. Eta horietatik 37 UNESCOren fundazioan hartu zuten. UNESCOk konstituzioa sinatu zen eta dokumentua 1946 azaroaren 4an jarri zen indarrean. Egin kontu 5,700 kultura ezberdin desagertu dira historian. Esaten dutenez aurrera bidea elkarjan horretan oinarritu da mendetan ziar. Beraz ez larritu izan jakintzu orpua erakutsi aurrera bideari jarraitu egiozu. Eta horrela hasi zen urteluzeko ibilbidea. Adibidez, 70ko hamarkadan informazioaren eta komunikazioaren munduko ordena berriaren inguruko hainbat planteamendu egin zituzten. Ildo horretatik Matt Bright txosten ezaguna egin zuten eta bertan komunikazioa demokratizatzeko neurri batzuk planteatu ziren. Txosten horrek eztabaidak sortu zituen eta zenbait herrialdek erakundea albo batera utzi zuten, Amerikako Estatu Batuak, Erresuma Batua eta Singapurrek. Begira, 2011an Palestina erakundeko kide gisa atxikitzea onartu zuten, kulturaren arteko elkarrizketa sustatzeko eta hezkuntzan inbertsioak egiteko. Horrek beste polemika eta desadostasun batzuk sortu zituen zenbait herrialdetan, baina UNESCOk aurrera jarraitzen du. No puedo hacer una canción de paz si no me puedo ni mover. No puedo hacer una canción de paz si no me puedo ni mover. Soporté el miedo atroz entre las mantas, que todos me dieran la espalda. Y todavía sigo en pie. Egiten duten lanik ezagunena agian ondare mundialaren kontserbazioa da. Aurten babestu beharrekoen zerrendan onartu dituztena jakin nahi dituzue. Lehenengoa Mandara mendietako Didgib-biko kultura paisaia. Kamerungo iparraldeko muturrean dago, eta 16 gune arkeologiko ditu 7 herritan banatuta. Didgib-bi izenak buruzagiaren egoitzaren hondakinak esan nahi du, mafia hizkuntzan. Eta ziurrenik 7. eta 8. menden artean eraiki ziren harri lehorreko egitura arkitektonikoak dira. Inguruko paisaia nekazaritzazko terrazez, etxeez, ilobiez, gurutzalekuez eta artisautza jarduerez osatuta dago. Pertsonen eta ingurunearen arteko antzinako lotura kultural eta espiritualaren gisa. Isla. Eta beste bat, Xixiako ilobi imperialak Txinan. Helan mendian hegoaldean dago, Ningxiesuko Hui eskualdean, eta Xixa dinastiaren hilerri imperiala da. 9 mausoleo imperial 271 ilobi sekundario konplexu arkitektoniko bat, eta uholdeak kontrolatzeko 32 egitura ditu. Edo Malauiko Munlange mendiko ingurunea, leku sakratu eta jainko
eta jainko espiritu eta arbasoen bizileku gisa gurtua, esanai kultural eta espiritual sakona du. Mendiaren ezaugarri geologiko eta hidrologikoak sinismen sistemaekin eta Jaoman Anja eta Ihouen herrien praktika kulturalekin lotuta daude. Komunitate horiek mendiaren sakratutasunari lagundu diote, erritualen eta tradizioen bidez, eta lekua paisaia kultural sakratu bihurtu dute, pertsonen eta naturaren arteko harmonia espirituala eta ekologikoa islatzen duena. Irrazima zoaz orain imendikan, betiko daitua xorien kantua, oiana geizki dela dute ulertua, kia bada. Europan ere badago babestu beharreko ondarea noski. Aurtengo zerrendako berrikuntzetako bat Bavariako Luis Bigarrena erregearen jauregiak dira. Neuschwanstein, Lindenhof, Eschhafen eta Herrenschmiese. Erregearen erretiro pertsonal eta iesaldi irudimentsu gisa diseinatuta, garaiko espiritu erromantiko eta eklektikoa islatzen dute. Versailesko Wartburg gazteluan Alemaniako maitagarrien ipuinetan eta Wagnerren operetan inspiratuta jauregiek 19. mendeko estilo historizistak eta teknika aurreratuak erakusten dituzte. Luis Bigarrena 1886an hiltzen eta handik gutxira jendearentzat ireki ziren espazio hauek. Egun museo gisa kontserbatzen dira eta monumentu kultural garrantzitsuak izaten jarraitzen dute. Ondareaz ari garela, pasaden urtean Eusko Jaurlaritzaren Gobernu Kontseiluak bertsolaritza babes bereziko kultura ondasun inmaterial izendatzen duen dekretua onartu zuen. Nafarroako Gobernuak kultur intereseko ondasun izendatu zuen bertsolaritza 2018an. Eta 2022ko azaroan, Frantziar Estatuko Kultura Ministerioak kultura ondare inmaterialen katalogoan sartu zuen. Eta beraz lotura ezin hobea Inazio Izmendi basarria aipatzeko Gipuzkoar bertsolaria, kazetaria eta euskal idazlea. 20. mendeko bertsolari nagusienekotza hartua gaurko egunez hiltzen 1989an. Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia birritan irabazi zuen 1935an eta 1960an. Urte horien artean aro iluna bizi izan zuen bertsolaritzak frankismoaren ondorioz, baina 1950ko hamarkadan basarri herri hasi zen abesten uztapiderekin batera, eta oso ospetsu bihurtu zuten artikuluak hasi zen idazten euskaraz Donostiako egunkarietan. Bintzi maite aldatu zera zulengo denboretatik, fabrika, taller eta tximini ageri dira nunaitik. Bertan behar zen hainbat beso ez lana zegoen gogotik. Urte hauetan milaka jende sartua zaigu kanpotik. Eta gaurko egunez baita ere, baina 2022an Jean-Pierre Mendiburu Etxebegi eletar bertsolaria zendu zen, bat-batekoan ez ezik bertso paperak idazten aritu zen eta hainbat sari irabazi zituen alor horretan. 81an eta 84an Nafarroako bertsolari txapelketa irabazi zuen. Eta euskaltzale eta zari garela, duela 110 urte, 1915ko azaroaren 4an, Jean Iriarte Urruti hiltzen Azparnen, lehen euskal kazetarietako bat. Apaiz idazle hau, euskalduna astekari elebidunaren sortzaile eta zuzendari izan zen, 1887tik aurrera eta kazetaritza artikulu ugari idatzi zituen bertan. Koldo Mitxelenak prosaren maixutzat jo zuen eta lehen euskal kazetaritzat jo zuen Pierre Lafitek. Hirien burrumba hagotzen jendetza amets zipilduak zapalduen hausikia. Jarrai ezagun euskaraz kazetaritza egiten. Iriarte Urrutik harriduraz entzungo luke adimen artifizialaren afera, baina guk gehiago jakin nahi dugu. Berazeneko Ilenia proiektua hizkuntzen bultzada animen artifizialen jardunaldira bidali dugu. Eta Gomiztegiko Artzain Eskola ezagutuko dugu Ane Gartzia Indiaren eskutik.
Euken Larrartek Delfin de Vigan idazle frantsesaren Les Gratitudes liburuaz hitz egitera etorriko da. Beraz, gu prest zuekin urrengo orduak pasatzeko. Ba, entzuleok azaroak lau ditu gaur eta asteartea da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarrandi egunon. Egunon. Hizketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1061 garrena du, goizak 10 eta 18 minutu, azaroak lau gu 3 urrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan ongietorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Tira, bagoizeko 10 eta 20 minutu puntuan oraintxe, iraganetik berreskuratu dugu, Iñar Sastre eta Jagoba Astiazaranen proiektutik, Latinarin kantu hau, harineketan proiektua gurean izan genuen, hementxe gure pianoan, eta txistua eta kasu honetan silbote hartuta esango nuke, eta hortxe euren kantu hau Latinarin gaurko saioa abiatzeko ere. Maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurko saioa, eta June Romatet Ibarguren, zein da zure maite duta? Nire maite duta da, asteburuan egin nuela lagun batzuekin, 4 lagun joan ginen batean landetako bere etxera, eta egin genuena izan zen ezer ere ez. Egon ginen sofan bota eta 3 egunetan ikusi genituen 4 pelikula, 3 egun, 2 egun terditan ikusi genituen 4 pelikula, egin genuen, ezakit noizbait ikusi dezuen sareetan kuadroak margotzea, baina 10 minuturo lehintzoa aldatu behar genuen. Eta zer moduz, ze nik egin nuen pasaden urtean izan zen, aste santuan oporretan joan nintzen unibertsitateko lagunekin, eta desastre hutsa izan zen. Gure egia da, nahiko ondo atera zela, izan daiteke momenturen batean pistak ematen genizkialako elkarri. Hori trampa da. Neri iritsi zitzaidan eskuetara belarra marraztuta eta gero mantxa urdin bat zeruan, eta begiratu nion ondokari esaten zeletxez da hau. Zantzian, igual lore bat izan zitekeen, ez dakit, eta orduan, olako detailetxoren batzuekin, egia da, errexagoa izan zela egitea, eta bazegoelako ere, momentu batean hankasarten bazen, Magiren gana iristen denean konponduko du Magik. Eta horrela konpondu ziren kuadro guztiak. Eta pixka bat hori izan zen asteburua, egon, hitzegin, jan, eta da eskantxatu, eta hori da nire maite dut, aurreko asteburua.
Goiuri Zizarandia, zein da zure maite duta? Ba, duela 2 egun igandean izan zen New Yorkeko maratoia. Eta aritu naiz sareetan bideo ugari ikusten, ba uste dut 55.000 parte hartzaile egon direlako, eta horietako askok, ba, kontatu dutelako sareetan, beraien balentri hau, ez? Bakizuen maratoia ez dela egunero egiten, beraz, ba, jendeak kontatu du, ba, hasieratik bukaeraraino. Eta ikusi ditut, agertu zaizkit bideo ugari esanez, ba, nire errekorra egin dut, nire marka pertsonal honen egin dut, nire aurtengo 3. maratoia da, hemendik ez dakit, Bostonera noa, Bostoneko maratoia egitera, eta datorren urtean Berlinekoa, eta bueno, historio ugari horrelakoak ez da, ba, sekulako kirolariak, sekulako lasterketariak, beraien historiak agertu zaizkit, baina, batean agertu zait, Instagramen kontu bat argazkilari bat gazte batena, eta argazkilari gazte hori egon zen azkeneko uneraino helmugan grabatzeko maratoiko azkeneko parte hartzaileak. Iritsi ziren azkenekoak, jada ordu asko igarota iritsi ziren azkenekoak, ordu ustegit 10 bat ordu, ordu asko pasata iritsi ziren, eta antxe egon zen, gaua zen, eta antxe egon zen argazkilari hau, ateratzeko beraiei argazkiak, berak kontatzen zuelako, noski kendu gabe balioa, hasieran iritsi direnei, edo 2 ordutan eta piko egiten dutenei, edo danadalakoa, nik historia hauek kontatu nahi ditut, ze hemen badaude sekulako historiak, ez? Ebakuntza batetik atera berri den mutil bat zegoen. Aurdun zegoen emakume bat. Ez dakit nondik etorritako, Venezuelatik etorritako 83 urteko gizon bat. Horrelako historia oso politiak zeuden, eta horiek agertu zaizkit, eta egia da, eta agian da, nik ez dudalako kirol asko egiten, baina gehiago motibatu naute. Historia horiek, irabazi duenaren historiak baino. Eta hau agian, esatea sakrilegio bat da, eta korrika egiten duenak pentsatu du, ezetz, asko inspiragarriagoa dela irabazlearena, baina, niretzat, gehiago motibatu nau, jakiteak, hemen pertsonoiek daudela, helmugara iristen, benetan, jada, kilometro ugari oinez egin ostean, edo makuluekin, edo dena delakoa, eta hala ere, bukatu dutela, bakoitzak bere ritmoan ez direla joan marka baten bila, eta asko inspiratu naute, eta hori maite duta. Eta gaur estudiotik urrun kokatu dugu, baina uste dut dagoeneko gurekin bat egiteko moduan dela Eneko Iturbe Otamendi. Eneko, egunon? Uste dut oraindik ez dugula Eneko entzuten, orain, Eneko Iturbe, egunon? Egunon, orain ederki entzuten zaitugu, eta entzuten zaitugu hain zuzen ere, gauzak gertatzen ari diren leku baten giroan. Miramar Jauregian zaude, gaur bigarren kafe handik egingo duzu, aipatu dugu dagoeneko, eta gero azalduko diguzu sakonago, baina Ilenia proiektuaren berri, hizkuntzen bultzada adimen artifizialean jardunaldien giroan izango zarela, laizer uste dut lehen protagonistarekin ere aritzeko moduan izango garela, baina lehenik eta behin kontegu zein den zure maite duteneko. Epa! Atzo esan geni luze xamartzuela idea, eta Enekok mezua hartu eta aplikatu egin du. Eneko, eta zerbait berritzaia egingo duzu? Ia tindatu edo horrelakoren bat? Seguraski ez. Asko gustatu zait seguraski. Espero dut ez, agian nahi gabe.
Ados. Tireneko, biharre gure streamingen ikusiko zaitu berriro, ilapaindegi pasaera horren ostean, gaur Miramarren zabiltza, minutu gutxitan, uste dut lehen gonbidatuarekin aritzeko moduan izango garela, ezta? Esan. Adoseneko, guk hemen bestelako proiektuak ere izango ditugu izpegi, Gomiztegi Artzain eskolaren inguruan ariko gara segituan, gure horrengo gonbidatuarekin, baina hortxe biliko gara saltoka, gure kafetegi virtual ontatik, edo gure laborategi ontatik Miramarrera eta bueltan, joan kontatzen urrengo gonbidatua prest daukazuna, eta segituan izango gara zurekin, bai? Segituan itzuliko gara Miramar ingurura, segituan aurkeztuko dizuegu hemen gurekin estudian dugun lehenengo gonbidatua, nik nire maite dut ere elkarbanatuko dizuet, entzuleok, maite dut eza da, eta ez dut maite lantande batean zerbait proposatzen denean, edo zerbait aipatzen denean, edo zerbait esaten denean, eta sentitzen dituzunean zure solaskidoien artean begiradak. Uste dut badela gaslighting egiteko modu oso garaikidea, oso modernoa kaso, edo zarra ere bai, kontzeptua bera baino zarragoa, baina uste dut badela nolabait, parte hartzen ari den norbait, erabat kanpo uzteko modu bat, eta baita errespeto falta oso itxusia. Eta uste dut hori ez dudala bat ere maite. Sentitzen duzunean hori lantalde batean edo kolektibo batean edo danakoan zerbait esan eta jende elkar begiratzen ari dela pixka bat, diozunaren zilegitasuna lapurtuz eta nolabait zu pixkat giro horren kanpo kokatuz, kanpo jarriz, eroa baizinan gaslightinga egiten. Goizeko 10:29 minutu, bagoaz aurrera entzuleo, gaurko gure lehen gonbidatua aurkeztera segituan, eta esan da bezala, saltoka ibiliko gara, hemendik Miramarrera, eta Miramarretik bueltan, hurrengo minutuetan. Zerke egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak. Zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da, bakarrik zaude, begizuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean, segizuloan, ilunpetan ikuste zein omen da, zure zauria. Artzaintza edo eta ardi zaintza urtez ezagutu dugun lanbidea izan da. Aurrak ginenean artzain gezurtearen ipuinak ointatzen ziguten, eta laikasi genuen larreetan ikusten genituen ardiak norbaiten ardurapean zeudela. Edo ikasi genuen garai batean euskaldun askok Amerikara joan behar izan zutela eta artzailanetan aritu zirela. Gaur egun ordea, ingenieritzen, medikuntzaren, zuzenbidearen eta teknologiarekin lotutako beste ehundaka lanbideren artean mantentzen da artzaintza. Nork egiten du bere bidea larreetan edo animalien artean lanean. Bada Gomiztegi baserrian, Arantzazuko auzoan, artzain eskolaren bide hori egiten ikasten dute bertaratzen direnek. Artzaintza eta honek dakartzan adar ezberdinen inguruan formatzen dira Gomiztegin. Tradizioa mantentzen jarraitzen dute eta gaur egungo gizarte azeleratu honetan txokotxo bat ere badute honen inguruan. Eta hau guztia azaltzeko eta honen inguruan ondo hitz egiteko gaur gurean dugu Ane Gartziaindia Gabirondo. Egun hon eta ongi etorri Ane. Egun hon. Guk hasten ditugu elkarrizketak normalean hemen bi galderekin, eta bi galdera horiek goiurik egingo dizkizu, eta gero ja sartuko gara benetan elkarrizketa honetan. Nik bi egingo ditut, baina zuk bakarra erantzun behar duzu, zuk aukeratutakoa. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa, kontatuko dut soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ze etapa aukeratuko zenuken, ez gero pelikula batean islatuta ikusteko, hori lehenengo galdera, eta bigarren galdera da, agian zaiagoa, edo ez, ikusiko dugu, nola irudikatzen duzun, edo nola gustatuko litzaizuken izatea behintzat zure funerala, zure hileta. Eta esan bezala, bi galdera horietako, bakarrarekin konformatzen gara. Jesus, baita,
Bueno, aurreneko ez detuzten ere bizitzako inungo uneiko la pelikula bateako lain emango lukenik. Orduan, Bueno. hori pasa palabra ingo deu. Edo, aizu, pelikulak badaude, baita ere, kutxazain automatiko batek 20 euroko biletan nola botatzen duen erakusten dutenak. Egia, ez dauketan umeko artistikorik, orduan ezin eta aurre ikusi. Eta nola gustatuko litzaiaken ere hileta? Ba, nere bizitza, filmatu ez dan bizitza hortan parte hartu duen jende guzti garrantzitsu guzti hori, ba, elkarrekin ospatuz. Bida, ze polita. Oso polita. Eta orain bai, ja, bigarren kafeko galdera ofizialak egin da, Iunek egingo ditu galdera serioagoak. Bai, eta agian erosoagoak, zuretzat ere. Ba, pixka bat, artzaintzaren munduan edo sartuz bai lehenik eta behin galdetu nahi nizuela nola iritsi zanen, bertara. Ni, neoni. Bai. Bueno, nik albaitaritza ikasketak egin ditun, eta, bueno, beti ardik izan ditut gustoko, ikasten hain itzala ere, batzeuden hainbat irakasle esterno deitzen zianak, beraiek zien ardikin lan egiten zutenak, noski Aragoien Zaragozan ikasi non, eta beraiekin juten itzen, klase asko uzten itun, eakin jutea arren, eta hortxe sartu nitzen, eta bueno, bukatu nunean ardikin lanen haitu nitzen, bueno, horrena kooperazio proiektu batekin Afrikan izan nitzen, handik Normandiara jo nitzen lanea, eta gero Hueskan egon nitzen ardikin lanen, hartzaiekin batez ere, ez? Zatik hasi berri geanean pentsatzen du zer badakigula eta zen ideiaik ez daukeu. Orduan hartzaiekin jartzen gintuzten, arkume garai hortan. Eta horrela 2 urte pasan ditun, gero Euskal Herriera bueltatu nitzan, eta, bueno, beste hartzai batekin ere langile gisa ditu nitzan, sanidaden ere beste lan txiki bat egin nun, eta gero Euskal Herriko Ardilatxa elkarten hasi nintzen lanen, hor 12 urtez haitu nitzan, gero autonomo bezala jarri nitzan esne kalidade programa eramaten, eta, bueno, baduela, uste, 5-6 urte die, otxeintziaten gomiztegitik, bertan formakuntza eramaten zona jubilatzeko bidean zegon, da pixkatarren errelebo hartuz, nintzen klase batzuk ematen, eta gero, bueno, gaur egun arte. Beraz bidez berdina egin duzu, bai, batez ere ardien artean, eta pixkat hortik tiraka nik bai galdetu nahi zuen, suposatzen dudalako izango dela jendea galdetzen duena, benetan gaur egun hartzaintzatik bizi daiteke, edo hartzaintza beharrezkoa da. Bueno, hartzaintza beharrezkoa dela, bueno, galdera hori egiten bado noski. Oso izango dira, oso zea, bai, noski beharrezkoa dela. Horti bizi daiteke, bai, bizi da jendea hortaz, beraz, bizi daiteke, eta bizi beharko lirateke lehen sektorea da neurrian, uste dut, bueno, lehenengo galdera hori egindunak behar bat ez du jakingo, baina horrek badauke garrantzia handi bat, bai elikagaiak egiten dian neurrian, baina baita ere ingurumen kudeaketa bat ematen den neurrian, eta bai giza mailan ere bai, sortzen duen paisaian eta danagatik. Gaur egun aipatu dute sarreran, bueno, badagoela gizarte azeleratu bat, eta hemen bagabiltzala lanbide ezberdin eta teknologikoagoak eta geroz eta berriagoak lortzen, baina esan dezun bezala ez, lehen sektore hori beharrezkoa inguruneari ere asko laguntzen diolako, ez da? Bai, noski terreno bat kudeatzen den neurrian, bueno, paisaia paseatzen ez, asteburutan danak autokarabanak hartuta o juten gehan mendiz mendi egiten diran bide hortan, horren atzean dago lanketa bat ez, baserritarrek egiten duten lanketa, bai. Eta lanbide hau ere, suposatzen dut aldaketak jasaten joango dela, zenbat aldatu dela esango zenuke? Bueno, asko aldatu da. Alegie, esentzien ikusten mantentzen dula, baina aldatu da, eta jonda egokituz ere bai, garai berdinetara, bueno, beharraren ondorioz, baina baita ere, bueno, hartzaiak ere gizartarekin bat aldatu zoazelako, ez? Eta egokituz. Funtsa mantentzen du, gure arditazaren naiz, ardilatxan sistemak funtsa mantentzen du, baina egia da, bueno, teknologiare sartu da, baita gesteko makinak, traktoreak momentu baten, gaur egun GPS-ak, virtualak, hori ere eranzten junda. Baina funtsa nik uste mantendu dut. Arteain izateak hor da ze eskatzen duzen, nik uste jendearentzat badela, bueno, hor daude zelaian, ardiekin, eta ez da bat ere lan bakar hori egitea.
Bueno, bai, egia da gaur egun nik uste dut gizarte urbana eta landa eremuko gizarteen artean etenaldia handi bat eman da, ez? Eta gehiengoa urbanoa da, zalantzarik gabe. Eta orduan bai galdu da, ez, garai baten, hartzai baten lana zein zan, nik uste dut barneratuagoa zegoen, eta ikusten zan, batzutan ez, pixka denostatua zegoen, ez, hartzaia, azkeneko, eta niri esan izan dut, baina hartzai izateko ikasin behar da, bueno, nahi iruditzen zat, dala oso ofizio edo bizimodu konplexua, eremu desberdin eta lor desberdin asko jorratzen ditunak, eta bizitza guztia behar dela ikasten segitzeko. Nik benetan ikuste dut, gerotak gehiago sakondu, gerotak konplexuagoa iruditzen zait. Bere sinpletasun hortan konplexua handiko ofizioa dela iruditzen zait. Ze adar ikutzen dituela esango zenuke hartzaintzak? Hartzaintzak adar asko jorratzen ditu ez, eta batipat gure sistema hontan ez, ezkenean dela enpresa familiar txikiak, baino da animalien osasuna, animalien elikadura, eta elikadura hortarako behar dituzu larren kudeaketa, basoen kudeaketa, esne kalidadeak, gazta egiten dunak gaztaren prozesua, horrek sanidade aldetik daukan prozesu guztiorik, burokrazia, papeleoa, produktua salden behar dezu, merkaturatu behar dezu, faktura, tiket bai. Bueno, alor guzti horik ez, beste edozein enpresak jorratzekuna, baina bere hortan. Gomiztegiren inguruan ari gara, anegartzen dira Gabilondorekin, eta esan da bezala, saldoka ibiliko gara, bagoa saltotxo bat egitera Donostiaraino, esan da bezala, gaur goiuri proiektu berezi bat ari direlako orkestan bertan. Bai. Nik esaten badizuet Ilenia izena agian pentsatuko zea, nik badut lagun bat Ilenia izena duena, edo nere aizpak Ilenia izena du. Bueno, kontua da, Ilenia omen dator mitologia greziarretik, eta argi distiratsua esan nahi omen du. Zer gertatzen da argi distiratxoarekin? Bueno, itxutu egiten gaituela batzutan, ez da? Adimen artifizialarekin antzeko zerbait gertatzen zaigu, beraz, ez itxutzeko adituak behar ditugu. Eta non daude adituak? Oraintxe bertan, Miramarren. Ilenia plana sortu zuen Espainiar gobernuak 2023an estatuko hizkuntza koofizialak adimen artifizialean sustatzeko plana barnebiltzen duen plan bat da. Eta orduan, abenduan amaituko dute, baina aurretik ekitalde nagusi bat antolatu dute Donostian, Euskal Herriko Unibertsitateko hitz hizkuntzaren teknologiako Euskal Zentroak antolatutako jardunaldia da, eta ara bidali dugueneko. Eneko Iturbe, egunon, uste dut dagoeneko protagonista bat zurekin ere badugula. Hori da, egunon berriz ere, gaur nirekin dago, Eneko Agirre, egunon. Egunon. Bueno, Goiurizuk azaldu duzu Ilenia proiektua zer da, baina nik uste dut Enekok ere azaldu beharko du lukela, agian sakonago edo, zer esan nahi duen Ilenia proiektua? Bueno, Ilenia proiektua sortu zen oindala 3 urte bat, adimen artifiziala estatuko hizkuntzetara ekartzeko. Orain GPT kalean dago eta jendeak danak ezagutzen dugu ze eragin daukan adimen artifizialak hizkuntzetan, baina gu oindala 4-5 urte eta lehenagotik ari ginen hortan lanean, eta hortik etorri zen pixkat Ilenia. Modu baten, Katalan, Galego, Euskal Herriko eta Valentziako unibertsitate batzuk bultzatu genuen, eta ministeritzak diruz lagunduzun ereduak eta teknologiak hartzea hizkuntzetara. Bueno, Eneko, ez zu hizkuntza teknologia zentruko zuzendaria zara, eta zuen zentruak Ilenia proiektuan parte hartzen du, eta nola kokatzen da? Esan dudan bezala, Ilenia bera, badago estrategia nagusiago baten sartuta, baina Ilenia bera beste 4 hizkuntza ofizialetan zentratzen da. Eta esan beharra dauka, gu ere bagenduela Eusko Jaurlaritzarekin ere ikergaitu ditzen dan proiektu baten lanean. Orduan, osagarriak direnez eta pixkat helburu osagarriekin, guk kokatzen gea euskararen zatian, eta batez ere guk ematen diogun jitea da ikerkuntzaren garrantzia. Ikerkuntza zentro bezala, konbentzituta gaude hemen Euskal Herrian adimen artifizialen inguruan aurrera egin nahi balin badugu, oinarrizko ikerkuntzan inbertitu behar dela, eta saiatu gara proiektuari ez bakarrik tresnak egiten, erabiliko diren tresnak egiten eta baliabideak egiten, baizik ikerkuntza aldetik ere aurrera egitea. Zer esan nahi du Euskararentzat proiektu honetan parte hartzeak, eta ze erronka teknologiko berezi ditu Euskarak, beste hizkuntzekin alderatuta? Teknologia berri hauekin gertatzen dena da oso ondo dabiltzala hizkuntza nagusientzat. Frantsesa, gaztelera, inglesa, baina gero eta hiztun gutxi hizkuntza batek arazoa daukate, ze datuetatik jaten dutunez,
datu gutxiagora egotean ez dira inondo ibiltzen. Orduan, erronka nagusia hori da, datuak biltze alde batetik, baina ez hori bakarri, erronka zientifiko bezala, lortzen ari garena, da datu gutxiagorekin hobeto ibiltzea. Latxa erakuslea aipatzen duzue programan, azalduko aldi guzu zertan datzan eta nola lagun dezaken hizkuntza teknologian garapenean tresna berri honek. Ilenian hartu da bide bat, eta ikergaitun ere bai, eta gu izzentroan sinestuta gaude hori dela bidea, batez ere euskararen kasuan, eta da tresnak egitea erabilgarriak edozeinentzat, eta irekiak direnak beste edozein zentro teknologiko da enpresak instalatu edo erabili ditzan. Latxa da hoien adibide bat, latxa berez da GPT bat esan dezagun, irekia, librea eta pribatutasuna mantenduko duna, zen norberak egongo da instalatuta zerbitzari publikotan, ja badago instalatuta zerbitzari publikotan, orduan datuak ez dira erabiltzen multinazionalak bezala, eta latxa dena da GPT bat euskeraz ondo da bilena. GPT bera, baina pixkat hobeto da bilena euskeraz. Eta latxaz gain, beste erakusle batzuk aurkezten dituzue gaurko Ilenia jardunaldi hauetan? Bai, ereduak izatera libreak, egindana da Ilenia bertan bultzatu enpresa eta garatzaile batzuk horiek garatzen jutea. Gaur badaude hainbat, bata da gure zentrotik, latxa da gure zentrotik erakutsiko dugu latxa bera, GPT, por cierto, nahi dut esan, latxaia erabilgarri dagoela, norbaiten nahi badu registratu eta hasi probatzen, probatan jarri dugu latxa.itz.eus edo latxa.eu, bi hoiekin edozein sartu daiteke registratu eta probak egiten hastea. Hori da pixka gure espiritua, irekia jartzea. Gure zentrotik ere dago beste bat, ahotsarekin zerikusia daukana, ahotse sortzaile bat, ahotsa galtzen du jendeak euskeraz sortu ahal izan dezan bere ahotsa, sintetizatzaile bat bezala, baina ez mekaniko, robotiko soina daukana, baizik naturalagoa dena. Eta gero badaude beste batzuk, inguruko enpresa batzuk egin dutenak, adibidez, bostia, kontatuko ditut pixkat bostoiek edo... Bai. Kontatzagatik labur, badago bat, asko hitz egiten da berri faltsuen inguruan, posible da ere teknologia erabiltzea berri faltsuak detektatzen saiatzeko. Eta hor dago Sevillako enpresa bat hori egiten. Badago ere beste bat, kazetariei, askotan informazioa bilatzen, denbora gehiago pasatzen duzue, uste dut. Eta denbora gehiago pasatzen duzue, irudia gauza bilatzen, orduan egitea, hizkuntza ereduak erabilita eta bideoprozesamendua, erraminta bat gauza horiek askartzeko. Eta hor dago hemengo ametsa gaina. Baita ere dago, larrialdi zerbitzuetan telefonoa atenditzen denean, zati bat askartzeko, automatizatzeko beste proiektu bat, eta hor dago Madrilgo enpresa bat. Eta badago ere hemengo beste LKS enpresak, aldizkari ofizialetan eta bilaketak egiteko eta errasteko ulertzea aldizkari ofizialetan zer dagoen, herritarrei hurbiltzeko, proiektu bat, eta azkenik badaukagu beste bat ere, oraik egiten dura hemen inguruan ere, eta hori da norberak bere dokumentuak antolatu eta kudeatzeko sistema bat. Ilenia proiektuen aipatzen da, praktikan jarri nahi dela eleaniztasunean oinarritutako adimen artifiziala. Zer esan nahi du hori garatzeak? Kontua da, gu hasi ginen oin dela 5 urte eta lehenago daramagu hemen, eta arriskoa zegoen teknologia hau bakarrik izatea inglesarentzat. Orduan, eleaniztasuna ulertzen dugu, eleaniztasun zabala, eta ez bakarrik hizkuntza nagusienak, baizik euskera bezalako hizkuntza txikiagoetara ere, iritsi behar den teknologia bat. Tartako eleaniztasuna gakoa da, ezin dagin GPT bezalako bat euskararako bakarrik funtzionatzen duna. Guk egin izan duguna latxarekin da, eta beste ereduetan ere ahotsakin eta idea bera daukagu, sistema horiek ondo funtzionatzen dutela ingleserako eta hainbat hizkuntzatarako hoiei euskera irakastea. Ez zerotik sortu dana, ez dago baliabiderik, kontuan hartuta multinazionalek zenbat milioika dolar gastatzen dituzten, ez dago hortako baliabiderik, ez da Europan ere ez. Orduan egiten ari garena da, eredu hoiei, egokienei euskera irakastea. Zin dira urrengo urratsak euskerarentzako hizkuntza teknologian? Latxa ipatu dut, ez da bakarrik, latxa hotsarekin ere ari gara egiten, hemen inguruko beste eragileekin, datuak sortu, bai ahots ulermena eta ahotsa sortzea, eta baita irudiekin lantzea, horren beste olako gauza lantzen, baina euskerarekin dagoen erronka da, eta digitalizazioan, mugikorrean bertan daukagun erronka da, euskeraz funtzionatzea gazteleraz bezain ondo. Ez badugu lortzen
latxa bera edo beste bat izan daiteke, edo mugikorrean GPT-ekin aritzen ganean, ez badugu lortzen euskeraz, gazteleraz bezain ondo funtzionatzea, jende asko joko du gazteleraz erabiltzera teknologia hau. Eta hori da pixka erronka nagusiena. Bueno, Eneko, orain amaitzeko, zure ustez nola lagun dezake adimen artifizialak hizkuntzen bizi berritzean eta erabilera sozialaren indartzean? Bueno, pixkat lotzen da esan dudanarekin. Azken finean, ez badugu lortzen euskaldunak eukitzea tresna hauek beste hizkuntzen pare, inertziaz jendea joko du gazteleraz erabiltzera hauek. Aldiz, euskeraz oso ondo funtzionatzen badute eta bertako teknologiakin eginda badago, ematen digu prestigioa eta baita ere egiten du atxikimendua euskerari eta teknologia honi, jendeak euskeraz erabidezan. Bueno, Inigo, oraingoz nahiko, gerago egongo gara beste batzuekin, eta gainera, Eneko zuk aipatutako proiektu batzuek ordezkari batzuk izango ditugu, hemen, gurean. Zoragarri, Eneko eta Eneko, minutu batutan zuekin bueltan izango gara, eta gehiago ezagutzeko aukera izango dugu proiektuaren inguruan. Segi handik Miramartik eta segituan gara zuekin, Eneko. Hori da, gero arte. Entzuleo korrelaxe gabiltza, aipatu bezala, gaur saltokamen gure estudiotik Miramar jauregira, Donostiara eta bueltan, antxe aritu gara Eneko Agirrerekin, hitz proiektuaren edo hitz egitasmoaren zuzendariarekin, gure lankide Eneko Iturbek Ilenia proiektu globalago hau, zabalago hau pixkanaka erakutsi nahiko digu, hau maititiez eta bestelako kazetari laguntzaile proiektuekin ere hariko gara urrengo minutuetan, Imarnaz eta Sirunanurekin, baina gatoz gure laborategira berrizeri, gomiztegi Artzain Eskolaren inguruan ari gara, eta June Romatete Ibarguren, jarraitu egingo du. Lotura argia da. Bai, egia da. Lotura argia da. Ari zitzaigun Eneko kontatzen aurkeztu dutela, erabilgarri dagoela, latxa, euskarazko adimen artifiziala, eta gu hemen ari gara, ardi latxeta zitze egiten. Gaur dena, jak. Gure latxak artifizialetik ez du ezer. Esango dugu, hori dela alde nagusia. Ari ginen ez, hartzai lanak badituela adar ezberdinak eta adar horietan denetik landu behar izaten dela, hau guztia lantzeko gomiztegien hartzai eskola dago, ez da? Bai. Ikastaro trinko bat egiten da urtero, aurten 29. urtea da, aurrera eramaten dana. Bueno, azkenen ikastaroa trinkoa izanagatik ere, mugatua da denboran, eta, ikaskuntza izango da, ez? Bizitza guztian zer egin barrekoa, baina, saiatzen gea pixka bat jorratzen teorian, eta, hori, alor desberdin horik, aurren aipatu ditugunak, eta gero praktikak egiten dituzte, serrietan, eta hori bai dela benetazko ikaskuntza, edo eskola daukan baliorik handiena, bai? Hartzaiek beraien jakinduria hori transmitualizatea. Eskolara bertara, ez dakit zenbat ikasle iristen diren urtean, normalean nola iristen dira bertara edo nola sortzen da, ez? Bertara gerturatzeko gogo hori. Bai. Hori, aurten 29. edizioa da, eta egia esan ikaslek berak jartzen dira harremanetan, ez? Taldeak izaten dira 8-12 bitarte hortan, gehiago ez. Ez dagolako ere kriston jende pile, gauza dien bezala zehatzen duna baino. Eta, nik uste asko hau zaukoa dala eta interesadunak azkenen bilatzen du. Ez hemen ingurun egia da, badaukela dagoeneko alako oi hartzun pixka eta jendea badaki. Eta jartzen dianak harremanatan, egia da urteetan zehar perfil aldatuz jundala, ez? Hasiera batean ala nola, ez? Aurreneko urte desentetan baserriko seme alabak zien neurrian, gaur egun perfil hori gutxituzua. Eta hortik datozenak dira, ez? Eta, adin media 28 urtekoa da, orduan sanadila da jendeak, buelta bat eman diona asuntoari, bai. Bertan, formazioa jasotzen dute, hainbat gai ezberdinetan, ez da, hartzai txakurtre batzean adibidez, edo eta gaztak ontzean, suposatzen dut hau, aula batzuetan emango direla gauza batzuk, baina nola ematen da hau guztia arantzazun? Bai, hori, trinkoaz gain badago etengabeko formakuntza deitzen dana, pixka profesionali zuzen data, diez hartzai txakurrana atzdi joa, trinkotik kanpoa di joa. Baina, gaztagintzako, egia da, hori, murriztuak gaude denboraldetik, orduan horre ematen dira lehen oinarriak teorikoak eta gero praktikak gauzatzen dituzte, baserrietan bat ipataizken hor gaztaiten nahi dira, orduan gaztagintza ikusi dituzte oinarri teorikoa, baina geroan praktikan jarriko dute.
eta ikusiko dute, benetan zer dan hor paperean ikusi duen hori. Praktikak egiteaz gain, enplegu eta, bueno, enplegu hori nahi izate horretan, enplegu poltsa bat ere baduzu ez da, nola funtzionatzen duen? Bai, badago enplegu poltsa bat, bueno, egoain arte asko funtzionatzen duen telefonoz, ez? Behar deu langileren bat, eta bueno, hori pixka bat kudeatzearen enplegu poltsa jarri gendun, Eta, bueno, orduan behar duenak bere kandidatura saltzen du, eta bila da bilenak ere bar dauke aukera horre egiteko. Bueno, aloko mugimendu izugarririk ere ez dago, auzoko hendik gehiago funtzionatzen du, baina, bueno, eta gero iparralden ere badago urtegiago daraman enplegu poltsa bat, eta hortik ere beharra dago, eta hemengok ere area jotzen dute. Gaur egun Euskal Herrian non izaten da agian hori hartzain edo hartaldeetan lan gehioen behar izaten den eremua? Esan duzu iparraldean agian tradizio aldetik gehiago dagoelako izan daiteke ez dakit? Iparraldean gehiago dago, sektorea desinte indartsua da, ordiena azpiz sektorea zesanik ez, eta orduan, bueno, han mugimendu handiagoa dago. Hemen egia da oainarteko formula, izan da formula, familiarteko formula, eta orduan, bueno, eskulan kualifikatu ugari zegon. Ez remuneratu askotan, baino kualifikatu ugari zegon, eta hortik tira itzen zan, baino, bueno, familiko edo baserriko modeloare pixkanaka aldatu zuen da, eta orduan, bueno, beharra lana beti dago, eta langile beharra beti, gero ekonomiak ematen duen edo ez ikusi beharra dago, ez? Baino, bueno, egia da garai batzuk, latxa sisteman garai lasaiago batzuk badare, kakotxa artean, eta beste batzuk dianak, bai, arkume garaian, edo jeste garai horitan hor lan beharra handiago egoten da. Eta hemen banabil gomiztegiko webgunean bueltaka, eta bueno, irakurri ditzakegu ez, eta normala den bezala, ardiak dauen tokian normalean gazta egon ohi da. Gazta ere, bueno, bai tradizionalizatez gain famatu ere baduzu izaten du, nahiko indar dauka. Bai, bueno, hemen Euskal Herrin egia da, bueno, elkarte edo erakundek sortu zian Artzai Gazta eta Ibiazabal jatorria 80. hamarkadan sortu zen, eta egia da horrek halako ispilu eta zea bat egin zion, ez? Hemen Euskal Herriko gaztari betianik egonda tradizioa, eta hori, bueno, badauke bere, bai, ezagutarazi da bastante bai dit. Eta hezkuntza alorraz gain, bueno, bisita gidatuak ere egiten dituzu ez da, zein aukera izango luke edo zeinek bertaratu nahi duena? Bueno, bai, baserrian gomiztegin bisita gidatuak egiten dira, pixka bat bai, bilatuz sensibilizazio lanketa hori egiteko, ez? Eta orduan, bueno, aukera desberdina dira, izalten dira talde antolatuak, alde batetik hartzeitugu eskola eta ikastolako umek, pixkat hori esaten gendunez, alderapen handi hori, pixka murrizteko, eta gero bestalde, talde organizatuak, etortzen die baita jubilatu taldeak, edo baita ere etortzen diana kruzerotatik paso por paso, eta nahi dute beste esperientzi bat ikusi, orduan, bueno, baitzen dia hartzaitxakur demostrazio txiki bat, gero diaporama jartzen zaio gaztagintza eta hemengo hartzantza historia pixkat adierazten diogu, gero bisitatzen ditugu animalik eta instalakuntzak. Hane, azken galdera moduan, bai egin nahiko nizukena, hor egongo da norbait agian entzuten, hor daukana esan duzun ez, jendeak buelta asko ematen dizkiola, txiki bat agian sortu zaio norbaiti, ze esango zenioke bertaratu nahi duenari? Bueno, bizi modu edo lanbide moduan nik uste gustoa edo grina badauketzu bidea egin daitekela, ez da bidea erreza, baino oso poliki da, eta bere gauza zailak eta errezak dauzke, lanbide guzti bezala, baino bueno, naturan, animalikin eta lanitia gustoko badezu, bueno, saiak erea egin daitekela. Mila esker benetan interesgarria gaur kontatu diguzuna, ea, tradizio hau mantentzen jarraitzen dugun, eta hori, mila esker gurekin tartea hartzeagatik. Zuei. Eskerrik asko. Eta gu ari gara, harineketan proiektutik tirakazken minutuetan, eta hementxe aurrak lotaratzeko soinua Jago Bastiazaran, Iñar Sastre, eta esango nuke hemen biolinean ari dena Xabier Zeberio izango dela. Aurrak lotaratzeko soinuarekin egingo ditugu hurrengo minutuak, eta segituen informazioaren bila joango gara, gure estudio zentraletara.
zutitia aita gaiztoa tabernan dago pikaro jokalaria haurtxo txikian egarrez dago ama emazutitia aita gaiztoa tabernan dago pikaro jokalaria. Haurtxo txikian egarrez dago ama emazutitia aita gaiztoa tabernan dago pikaro jokalaria. Txikian egarrez dago ama emazutitia aita gaiztoa tabernan dago pikaro jokalaria. Entzuleok, segundu gutxi goizeko 11:00 eta guk segituan egingo dugu salto azken ordukoaren bide estudio zentraletara. Antxe prest daukagu, Garazi Kastaino lankidea eta agurtuko dugu segituan, gaurko gure festa teknologiko honetan dena prest daukagunean. Garazi Kastaino, egunon? Egunon, zer moduz? Ondo, hemen txigabiltza, esan da bezala... Baspada, esan dizut. Estudio zentraletatik Tolosatik Miramarreko jauregira, baina onaino ere iristen ari gara, eta Joar Aizburu lankidearen laguntzaz bizirik ateratzen ontatik, beraz, azkarrak ejatuko. Osongi, bazpada agurtzen zintu da, konprobatzeko atzeko akatsak ez nituela egiten, eta ongi entzuten induzutela, segidan bagoaz, azken orduko horri begira, nazioartetik dator, eta, ez da albiste berria, baina bai esanguratsua. Jeff Stiglitz, ekonomia Nobel saridunak, zuzendutako ikerketa berri baten arabera, esan bezala jakina zen errealitate bat, atera du beste behin argitara, aberatsak, oso aberatsak direla, eta pobreak oso pobre. Munduan sortutako aberastasunaren 40%, populazioaren 1% aberatsenaren eskuetan dago. Eta munduaren 40% ordea, aberastasunaren 1%rekin egiten dio aurre egunerokotasunari. Uste dut, aski argia dela datua, desparekotasun globalari buruzko aditu independente batzorde bereziak egin du ikerketa, eta egoera iraultzeko hainbat proposamen ere bildu dituzte txostenean, adibidez nazioartean arau ekonomiko eta komertzialak aldatzea, nazio eta herrialden kasuan lan eta enpleguaren babesa sustatzea, zerbitzu publikoetan inbertitzea eta neurri fiskal progresiboak ezartzea besteak beste, eta horrez gain nazioarteko kooperazioa bultzatzeko ereduak sustatzea ere proposatu dute. Informazioaren ariaren bigarren edizioan sakonduko dugu, apurtxo bat gehiago, txosten horren nondik norakoetan, bestelakoetan gogora ekartzea baso sute arriskuagatik abesu hori ezarria dagoela, gaurko egunerako baita biharko egunetarako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, hegoaldeko haize bolada indartsuak espero dira, bereziki bihar. 100 km/ordutik gorako haizeteak espero dira, biharko egunerako, hego haizeak eta giro egizkutxeak baso sutetarako arriskua ere handitu duela azpimarratu beharra dago, beraz, abisu horrekin agurtuko zaituztet.
Eskerrik asko Garazi Castaño, hortxe azken ordua, sorpresa eder hartu dugu jakitean aberatsago direla. Eta pobreago direla. Ez genuen inondik inora horrelakorik esperoko. Bide batez, honen arira, nik notiziat emango dizuet, akaso hau aipatu dugu, bagenekien, baina jakin ere badakigu, hipokresiak ere baduela bere indarra nola baitez, gure gizartean, eta ikusi dut nola Sapa enpresak, Aperri Baitarren enpresak izan duen, harrera bat Moncloan Sánchez presidentearekin, estatu batuekin egindako armamento salmenta akordio berriaren inguruan aritzeko, eta ospatzeko, ez da? Ospatzeko eta pentsatu dut, ara, bida, Anoetako armailean, Palestinarekin egongo gara, baina presidenteak, zer? Armailean. Anoetako armailean eta armagilean gauzak ez dira berdin. Bai, armak egiten dituen enpresarekin bildu da Pedro Sánchez, eta gero hortik etorri da ere, beste hausnarketa bat, Pedro Sánchezek ez du Palestina saltzen, baina armak saltzen ditugu. Hipokrisiaren festa batean. Jarri da modan edo, niri bintzat TikToken asko agertzen zait, norbaitek igotzen duenean bideo bat kontatuz zerbait oso obioa dela. Ez da bideztekete, aberatsak aberala eta pobreago direla. Orain jarri da modan iruzkinetan idaztea, fork found in the kitchen. Hau da, sardeska topatu dut sukaldean. Da modu bat esateko. Ala! Sukaldea sartu naiz, eta sardiska bat zegoen. Eta esateko, oso obioa dela kontatzen ari zarera, fork found in the kitchen. Fork found in the kitchen. Bueno, bideoa dago da guzti, Pedro Sánchez eta Aperri Baitarren bileraren inguruan, eta hortxe aritu dira, izketan, Europa eta Estatu Batuekin dituzten proiektuak aztertzen. Hau, Diario Baskoko notizia bada gaurkoa, dio industria espainola teknologia eta defentsaren alorrean indartzeko bilera izan dutela. Arma salmenta aipatzea titularrean itxusi geratzen zelako, baina tira. Hortxe gaurko nola da? Fork found in the kitchen. Fork found in the kitchen. Konturatu eta ginen, baina hipokresia festa ere bizirik daukagu baintzuleok. Segiton joango gara hain zuzen ere Miramar jauregira. Sanda bezala, eneko iturberekin oraindik deskubritu behar ditugulako han proiektu gehiago, eta nolabait, proiektu hien inguruan lanean diaruten pertsonak. Guk bide batez baliatu dugu, tartetxo hau, latxa.itz.eus irikitzeko. Hementxe dio, latxa euskarazko hizkuntza eredu ireki ahaltsua da. Epeluzeko proiektua da euskara beste hizkuntzen pare jarri nahi duena. Tarteko probako beta bertsionek ez dauzka eredu komertzialen gaitasun guztiak, baina kalitate honeko euskara sortzen du. Gure ikerketa eta zuen erabileraren bidez gaitasun gehiago eta kalitate hobeagoa edukiko dugu. Bueno, honen inguruan ere gehiago jakingo dugu, baina lehen aipatu digu. Enekorekin aritu den gonbidatuak, hain zuzen ere, Enekok berak, hortxe abizena horrentxe dantzan geratu zait, Eneko Agirre, hitze proiektuko zuzendariek, hortxe genuela, dagoeneko saltxeatzen hasteko, edo pixkanaka murgiltzen hasteko. Bai, hasi latxarekin izketan jartzen du, akaso gero ingo du, Zeneko iturbe prest daukagu dagoeneko, eta horren bestez berriz ere salto egingo dugu, Miramar jauregiraino ondo badiritzozue, Eneko iturbek beste gonbidatu bat duelako berekin bertan, eta nik lortzen badut nire aurikular hau desataskatzea, oraintxe bai. Eneko iturbe, zurea da hitza, beste gonbidatu batekin zara, berriz ere Miramarren. Taldeko bakidea ere, eta imak gaur aurkeztuko digu Ahomaitz proiektua. Zer da Ahomaitz edo zertan datza? Ahomaitz TTS. Ahomaitz TTS, horrek esan nahi du, aho dator ahotsatik, Maitz TTS dator TTS, text to speech, ingelesetik, text to speech da testu batetik ahotsa, testu bat ahotsa bihurtzea, orduan da ahots sintetikoa, eta Maitz TTS da zure ahots izango delako. Orduan, guk egiten duguna da, guk sortzen ditugu proiektu honetan, ahots sintetikoak personalizatuak. Hau da, zure ahotsaren antza handia daukaten ahots sintetikoak. Eta hori da guk aspaldi daukagun proiektu bat, garatuta geneukan gaztelaniaz eta euskararako,
sortzeko hau sintetikoak bai gaztelaniaz bai euskeraz, eta proiektu honetan, Ilenia proiektuan, guk sartu dugu katalana eta galiziara. Ze, aprobetsatu dugu, ze proiektu honetan badago, ez dakit hori lehendik iguala saldu zuen, baina badago kolaborazio bat zentro, Galiziar zentro batekin, eta gero Barcelona Supercomputing Center, eta gero Alicanteko beste zentro bat. Orduan, aprobetsatu dugu proiektua sartzeko hizkuntza hauek gure proiektu honetan. Eta nola sortzen da ideia edo zertan datza? Bai, beitu, hau da, zuk badakizu, ahozko ezgaitasunak dauzkaten pertsonek erabiltzen dute dispositibo berezi batzuk komunikatzeko. Dispositibo horiek, zuk pantalla bat kontrolatu alduzu agian begiradarekin, edo teklatu batekin, edo saguarekin, edo, interfaze desberdinak daude, eta zuk sartzen duzu esan nahi duzun testua, adibidez begiradarekin, eta testu hori bihurtzen da ahotsa. Orduan, horretarako badaude dispositibo berezi batzuk edo software berezi bat, eta softwarean, softwareak eskaintzen dizu ahots batzuk. Eta oso ahots gutxi daude eskuragarri. Softwareekin datozenak, oso software garestia da gainera, eta igual badatoz ahots pare bat, gizonezko ahots pare bat, eta beste hiru badakizu Microsoften bezala, Windows sisteman, ere badaude ahots batzuk, gizonezko batzuk, gutxi, bai? Baina. Eta gero zer gertatzen da, klaro, pertsona guztiek erabiltzen dituzte ahots berdinak, ahots berberak. Danok daukate ahots bera. Orduan, klaro, ez zara identifikatzen oso ondo ahots horrekin. Adibidez, pentsazazu ume bat, paralisi daukan ume bat, eta ezin du berba egin, baina ume hauek aldute dispositiboa oso ondo manejatzen dute, eta erabiltzen dute normalean, helduko ahots bat, gizonezko ahots bat. Orduan, guk zer egiten dugu? Guk zure badaukagu portal bat, portalean grabatu alduzu hainbat esaldi, 100 dira, badira gutxi gora bera ordu erdi bat grabatzen, eta gero grabazio horiekin guk sortzen dugu ahots sintetiko bat, esaldi horiekin antza daukana. Eta gero deskargatu alduzu aplikazio bat, instalatzeko ahots hori zure dispositiboan. Eta gero, gai izango zara, ahots hori erabiltzeko, normalean erabiltzen duzun softwarearekin. Eneko, ez dakit entzuten gaituzun, pentsatzen dute imak ez gaituela, imak ez gaitu entzungo, baina gu hemen bagabiltza saltxeatzen dagoeneko kontatzen ari zareten hau, eta gure entzulekin elkarbanatu nahi dugu. Sartu gara, ahola.ehu.eusen, eta hemen AOMAITTS, VoiceBank, jarri dugu testu bat, eta eskatu diogu euskeraz, neska baten ahotsa, Inmarena kasu honetan, eman diogu synthesize edo sintetizatu, eta hause da kontatzen diguna. Kaixo, hauek dira nire lehen hitzak eta espero dut gustuko izatea. Adibidez, hori da berak daukan oinarrizko mezua, baina guk beste bat sartuko diogu. Guk sartuko diogu tekstu bat, hori delako helburua, zuk pertsonalizatu al izatea. Ez dugu esango, zer idatziko dugun, entzune egingo dugu, eta horrela sorpresatxoa Enekorentzat. Eneko oso ondo egiten ari da konexioak Miramar Jauregitik. Adibidez. Beraz, eskerrak Inmari, ahotsa berak jarri du behintzat. Eneko, jarrai ezakezu, baina tira, hori, gu ari garela hemen adia dizue jarraitzen, eta saltxeatzen teknologia hauek. Bai, Ima, ja bukatzen joateko, zein da teknologia hontan aurkitu zuen erronkarik nagusiena edo zein da pentsatzen zuen ustez, erronka handiena proiektu honetan? Erronka desberdinak daude, alde teknologikoetan, zuk
erronka da sortzea ahots naturala, vale? Edo pertsonak gai izatea bere emozioak erakusteko ahotsean, ez? Hori oso erronka handia da. Adibidez pertsona hauek barre egiteko, idazten dute ja, no? Eta klaro, sistemak esaten du ja. Baina hori ez da benetako barre bat, no? Orduan, hori oso erronka handia da, ez? Gai izatea sortzeko ahots oso emozionala, ez? Benetako, bale? Negarre edo triste basaude eta horrela, hori bada benetan sintesian oso erronka handia. Gero badaude, erronka, arruntak, ze da, hizkuntza desberdinetan, modulu bakoitzak badago bere teknologian edo bere software propioa garatuta, eta batzutan zaila da integratzea produktu edo prototipo batean, dana bateratuta, software oso desberdinak direnean. Ez da hori, ez un reto baita erronka teknologikoa, baina beste maila batean, ez da? Ikerkuntza mailan izango zen, ahotsa oso emozionala, baina gero informatika mailan edo praktiketan hori ere oso zaila da. Eskerrik asko Inma, gaurkoan gurekin izateagatik, eta segituan izango gara berriz, zuekin, Inigo? Oso ondeneko bautziko dizugu hortxe batiri besterako mugimendu horretan, asirunan egituan izango dugu, eta gu jarraituko dugu hemen saltxeatzen aholape honekin bien bitartean, adibidez, ari naiz, beste testutxo bat idazten. Bale, baina nik orain nahiko nuke emakume Inmaren ahotsa entzun dugu, nik nahi dut Antxonen ahotsa entzun, ze uste dut aplikazioak ematen dizu aukera, emakumeak, gizonak, aukera. Arena ere dauka aukera. Antxon, audio Antxonek. Eskerrik asko Joar, aizpurua teknika loturan egiten ari zaren lanagatik. Adibidez? Inigo, baina gauza politiak subrogatzearena. Ez. Hemenik eskerrak Joar aizpuruari, ari delako, ez bakarrik gu konektatzen Donostiatik zehar Miramarrekin, gu hemen Tolosako estudiotan gaude, eta Miramarretik nolabait Donostian zehar lotzen gara eta entzuten gaitu entzuleak Euskal Herria osoan, baizik eta gainera gure streaming plataforman entzun dezaten eneko, Joar bera ari delako hor lotura egiten bestordenagailu batera gure streamingan zuek entzuleok eneko entzun dezazuen. Leno indiokerrek gainera jarri dugu hemen. Ez da entzuten nik falta nuen azkeneko pausua. Joarrek egin du dena nik bakarrik klik bat egin behar nuen eta aztu egin zait lehenengo konexiotxo horretan, baina gero hortik aurrera moldatu dugu eta tira uste dut segituan berriro ere Joarra izpurak esan digu, ai diosito. Ai diosito. Horixe, uste dut horixe dela Isabel Bigarrenak esango lukena jakingo balu bere etxean, ez? Bere etxea zena. Miramar Jauregian badagoela orain jende talde bat, existitzen dela zerbait eremu digitala izena duena, eta eremu digitalean euskeraz aritzeko indarra egiten ari direla hemen pertsona ugari. Bagoaz Miramarrera berriro eneko Iturbe aurrera. Bai, egunon berriz ere. Oraingoan hasierrunan, bai, entzute diazue? Bai, zoragarri. Bale. Ez, oraingoan hasierruna unanuerekin gaude, ametza gaina taldekoa, eta berak gaur aurkeztuko du kazetaritza laguntzailea tresna. Egunon hasier, zer da tresna hau? Bueno, printzipioz guk kazetari talde batekin bildu ginen, eta nolabait kazetaren aldetikan 3 funtzionalia edo eskatu zizkiguten. Alde batetikan beraien hemerotekan adimen artifiziala edo inteligenteago egitea, adimentsuagoa, hain zuzen ere. Gero beste kazetariarentzako laguntzaile bat, sarrerak, izenburuk eta nolabait idazteko aukerakin, eta azkenik eta ben beraiek egiten dituzten elkarrizketentzako eta podcast talako produktuentzako transkripzioak nolabait ahalik eta gehien automatizatzea. Zein behar edo erronka erreal ikusi zenituzten euskarazko kazetaritzan horrelako tresna bat sortzeko? Bueno, guk beti erronka topatzen dugu kazetarintzako nolabait asistente edo laguntzaile bat bezala, bai? Erronka nagusien izan zen euskera zuzen ulertzea, eta horretarako sortu izan genuen latxa modeloa erabilita, eta nolabait beti kazetariak egingo duen
albistearekiko nolabait beti bigarren ikuspuntu bat edo izatea laguntzen diona nolabait bere albistea modu txukunean idaztea edo laguntzena. Nola laguntzen du adimen artifizialak euskarazko kazetaritzan hobetzen edo errazten? Adibidez, kazetari batentzako interesgarria izan daiteke dagoeneko hemerotekan gai antzeko bateko bere idazten nahi den gai inguruko beste nolaiteko albisteak eta topatzea, ez? Horretarako orain lenguai naturala erabiliz, kapasa da bere idazten nahi den eginkizunaren gainean, ea atzerrian edo bestalakoak ere gertatu indian, bestalakoak ere idatziak dauden. Besteak beste, interesgarria da bai kazetarientzako bigarren nolabait ikuspunturik ikuste, adibidez, beraiek izenburu bat dakate beren artikula edo idazteko, eta adimen artifizial honek bigarren ikuspuntu bat edo bigarren aukera bat ere ematen die beti, beraien supervisioekin eta. Amaitzeko, ze orain hasier joan egin behar duzu, itzaldi batera, zure ustez, badago arriskurik eduki automatizatuak erabiltzean, adibidez sormenaren edo fidagarritasunaren ikuspuntutik? Beti. Orain, momentu honetan beti egongo dialako arazak. Horregatik beti pentsatu behar dugu adimen artifiziala gurekiko laguntzaile bat dela. Bai? Ez du lainez gure lana edo ez du lazer ez gure lana ordezkatuin behar, baizik eta gure lanai bigarren ikuspuntu bat eman eta horrekin batera gure lana alik eta konposagoa egin. Eskerrik asko hasier. Tarte gehiago izan egin nuen, baina ez da posible izan. Eta gaurkoz, hau dena, Inigo? Hau dena, ez da gutxi, eneko ekarri diguzuna, eta eskertu behar diegu eneko Agirreri, Inma Ernaezi eta Asier Unanueri, badakigu, kongresu baten baitan daudela, Ileniaren nolabaite, aurkezpenean edo osnarketa espazio horretan, eta, hitz hizkuntzaren teknologiako euskal zentroak antolatutako jardunaldi honetan gu murgiltzea, eta bertan, zuzenean augustia ekartzea ere, ez da makala, beraz, eskerrak eurei. Eta eskerrak zuri eneko Iturbe, praktiketan duela aste batzuk, hilabete pare bat, hasi zinen gurekin, eta, esan nuke, kazetari egiten dela, horrelako marroitxoetan, estudioan gauzak beti dira errezago, baina norbera, ara joan, hau kudeatu, elkarrizketak prestatu, egin, denboren malgutasun horretan mugitzea, hori ere bada erronka, beraz, behondizula, eta zorionakan egindako lanagatik. Bihar hemen estudioan ikusiko zaitugu erosoago bihar, baina gaurkoa izan da dira horrelako, bautizo moduko bat ere. Bai, hori da, bihar arte, eta bihar, horrazkera berriar egin zen moduz joango nizen. Egia daztuta ninguen dagoeneko. Txatean jarri dute gomendio bat. Bai. Jarri en plan otxandiano. En plan otxandiano? Ez dakik zer den, en plan otxandiano. Otxandiano zera, inauteritan joaten zarenean otxandianora, edo... Peio otxandiano izango da, Peio otxandiano eta zari horian ere zalantza. Bai, baina ez dakit. Txatean jarri du. Nik ez dakit. Agian, pelukerarei galdetuko diot, otxandiano horrazkera bat, baina... Otxandianok dauka, marra dauka, eta enekok ere bai, egia esan... Otxandianok dauka, nobitan kortea, pixka bat, ez? Nik uste Peio otxandiano bezala, alegia, pixka moztuko balu motzenekok, eta betaurreko jantziko balitu, pixkat Peio otxandianoren antzartuko lukela. Bira, hau ez dakit bak izuen, baina nik berez betaurrekok erabiltzen ditut. Lentiak nibiltzen naiz, egunen zehar, baina bai. Eneko, bihar nahi dugu horrazkera berria eta betaurrekoa jantzita. Bihar Peio otxandiano mut. Igual entrevista egin zailok eguzin dira EH Bilduren erronka berriak eta pixkat eneko otxandianorena egiten. Gian, ikusiko dut. Hori da, biharkoak etorkizunak esango du, zer daukagun zuretzat gordeta hemen bigarren kafean. Eskerrik asko eneko, bihar arte. Eskerrik asko, bihar arte. Entzuliok eta gu bagoaz aurrera, goizeko 10:21 minutu izatera doaz, eta laizeruken elarrartere gurekin izango du hementxe, bigarren kafe hartzen. Naiz irratian, bigarren kafea. Kirolak poza ekarri ohi du maiz. Baina gaztitik ere badu. Kirolarian, denak hartzen ditugu egunero. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik, Kirolaria.
Naiz Irratia. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer parte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio. Goiuri barkatu, baino kuina honek berdin dion noiz jartzen duzun, beti balio du. Goiuri beti hasi berri da entrenatzen. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Barkatu, ez da oso ortodoxa entzuleo kuina baten erdian esatariok gainetik izketan astea. Baina jartzen duzun momentuan jartzen duzula, Goiuri beti hasi berri da entrenatzen. Beti korrikalari hasi berria. Bai. Eta hori izango naiz betirako, egia esan. Ez da goza txarra. Bueno, eta konturatu naiz, gaur goizeko aztoramendu honetan, aurrera eta atzera honetan, txata begiratu gabe daukagula. Eta hotxandian horrela utzi dezu abandonatuta. Egunon gaztiak dio indiokerrek, egunon, ze polita alkondara, eskerrik asko Gorka. Ederra dantza, bai oso ongi dantza diote hemendik. Eukene, egin dezu dantza? Ez, esan diogu Gorkari, Eukene, orain etorriko dela, etzegoela saio hasieran. Ederra, bueno, gorko dantza. Nire maite dut ostiralen, ze ederra, ze emozio, bazkaria daukagu 50 urteak. Daukagu ez, izan genuen. Izan genuen. Aditza falta zen, eta nisaiatu naiz, betelana egiten hor eta berrinterpretazioak aurreko astean kontatu zigun bazuela. 50 urte, gureakeko langileak, aspaldiko langileak, nire maixu izandakoak, zorionak gureak, zorionak Gipuzkoako gureaki. Zorionak zuri ere Gorka, eta nik erlojua ikusi dut, erloju elegante oparitu diete. Gorka, azken aldian zenbat opari. Erloju oparitu dizute. Naiz Irratiaren kamera irabazi zenuen udara honetan, kosta la kosta saioko lehiaketan. Orain lagun batek beste kamera bat desberdina oparitu dizu. Gauz asko, Epa, eta kontatzen dute hemen hilabete falta dela Durangoko azokorako atzera kontaketa hasi da. Jun behar nahi, zer moara lo egitea, ze Durangoko hotela hartuta, konturatuta, oso urruti zegoela mendi errepiden. Ai ama, egia da, Durangon badaude hainbat hotel, baina pentsa, Durangoko azokan jende asko joaten da, eta orduan basegitan bete egiten dira, eta badaude nekazal turismo pare bat, horrelako etxeak badaude, baina kontuan hartu behar da, Durangoko azoka landako gunean egiten dela, herriaren erdigunean, eta egian, agroturismo horiek urrutik geratzen direla ez baduzu autorik. Gorka, nik uste dut autokarra bat alokatu behar duzula, eta parkinean, badakitzuk ez duzula eramango, lagunen batek gidatzen duenak eramango du, han utziko du, eta autokarra ban hartxa daukezu. Ez dago gaizki, ni Leister joango naiz, asteburu pasa lagunekin, eta kuadriako batek esan du, berak bere autoan egingo duela lo, hoteletako eta agroturismoetako oean, baino beto egiten duela, bere autoan jarrita daukan oean. Ai, nik hau... Oiturak. Begira, ulertzen dut puntu batean, ze nik ere batutan esan dut hau, nik furgonetan oea oso zurruna daukat, gogor xamarra eta oso gustoko dut hori, eta askotan hoteletan bai gertatzen da, nik pixua hondiko pertsona naiz, tamaina hondikoare bai, batzutan hoteleko segunze oetan enaiz kabitzen. Eta horrek suposatzen du hankak oetik kanpor erdi zintzilik aukitzea, edo egurra balin badauka. Oain ez dauda inmoda, baina leheno, nola zen kabezeroaren kontrako aldekoa, hankak mugatzen dituen hori. Hori balin badauka, enaiz kabitzen. Eta orduan batzutan... Monstrua tortzen da eta jane egiten dizu. Hori da. Horregatik nahiago dut furgonetan lo egin. Baina furgonetan hobeto lo egiten dut, nolabait funtzionalki. Estrategikoki edo literarioki saiatuko nahi zabazaltzen funtzionalki, postura zobeto nago, oea gogor xamarra da, nire etxeko almohada berbera daukat furgonetan, beraz hor ere eroso nago, baina emozionalki utziko bat espikatzen movida da, furgonetan beti dagoela zarata gehiago, kotxeak igarotzen dira, zu alertago zaude, zaude pixkat pendientego. Batez ere, niri bezala, furgoneta hori estrenatu nuen gauean, furgoneta barruan lo nintzela,
lapurtzen badizute. Horrek ere egiten du, nola egiteko kondizionamendu bat sortzen du. Paulo Fentxakurra ez zelaxe, nik babadariola jarri beharrean, azten naizena da, pixka zaratak entzuten ditudanean, pixkat alerta. Fork found in the kitchen. Fork found in the kitchen? Bai. Zoa. Lapurrak sartu zitzaizkidan lehenengo egunean, eta horrek nolabait kondizionatu egiten zaitu. No, eski kondizionatzen zaitu lehenengo. Bai, kondizionatzen nau. Eta orduan, furgonetan pixkat alertago egiten duzulo. Baina, fisikoki ni oso ondo moldatzen naiz furgonetan lo egiten. Orduan, ulertzen dut zure lagunak dionean hori, nekazal turismo batean balin bazaude, egia da, ondoan dituzula lagunak aparkatuta zaude, hor, ez da zaratarik egongo. Bueno, nik ez dut, adidez, nik lagun baten bisitan Madrilera joan, eta, justu dago ez dakizela lagun bisitarien logelan, baina nahi dozu sofa daukagu. Ez lasai, nik furgoneta horazpian aparkatuko dut, eta banua furgonetara lotara. Nahiago dut. Zer egingo diogu? Ate itxiko diogu? Zirikita utzi, komunera joan bar balin badu edo. Karo, eta orduan bai, eta lapurrak sartzen badira? A ber, lapurrak. Bale, ez dugu atea itxiko. Eta beha sartu dadia dozi momentutan etxera? Kesto sustamate izan. Denak esnatuko gaitu. Berak hobeto egingo duela kollo bere kotxean. Txistua jotzen du? Bai. Inigo asko emaite haugu, baina ik daukekik harria buruan. Ik daukak ik pizzadura. Ai, amatxo maitia, Goiuri, 19 merezi dezu hau dantzari buruzkoa zen orduan, ez? Gaur sekulako dantza egin omen dut, esan du indiokerrek, ikaragarria iruditu zen. Hori da. Goiurik dantza pauson artean paperak eta kuadernoa txukuntzeko duen habilidadea. Eta gorkak ikusten dezue kulturzasteko historik. Hala, eneko egin zerbait, Twitchen eneko ez da entzuten hori iraganekoa da, konpondu dugu, jarri tipo txandian, aipatu dugu, nekane altzeleik ere egunon esan digu, oraindik ere nekane altzeleiri eskerrak emango dizkigu berriro, atzoko sandwichen-gatik, Junior Romatetek enbidiaz bizi izan zuen, astelen batean ez etorri eta asteartearekin Juleni ordezkatzeko eskatu. Kasualidad, benetan, Ai. Karu, ni ez nagonean. Bale. Lasai, zue jakiteko nion hemendik dio indiokerrek, norbait bizileta batean iristen ari da gurera, eta auken elarrarte da, klaro. Bera ziklista da, eta karbonozko ziklistarekin, hemen enbidia ematen guri. Karbonoko ziklistarekin? Karbonoko biziletarekin, markatu. Bai. Hori bizileta. Goiuri, nik uste, egunen batean lapurtu behar diozula. Bizikleta hori? Badakizu Goiuri lenguan oraintxe, euken elarraterekin solasan aritzeko kontu bat. Gure frigorifikoa arroxa ez tezala markatu, bestela, komeriak izango dira. Hemen dago dukene. Lenguan egon nintzen ikastaro batean. Biziletak elektrifikatzeko ikastaro batean. Bai? Bai. Eta pentsatu nuen, niretzat oso egoki izan zitekela, eta pentsatu nuen, akaso, zuretzat ere egoki izan zitekela. Baita ere. Bai, ze ematen dizu, batzutan ematen du ez, nik gogoan dut anekdota bat, behin eukele larraterekin, pretemporadan zen bera, eta kointzitu genuen, bere txearen atarian, eta ni banindoan ibiltzera. Honen batean joan behar dugu, eta nik pentsatu nuen, bai, klaro, joan behar dugu, joango da hemen Pako, euken elarraterekin, mendibiziletarekin, inora. Inigo, zu forman zaude. Hoxe, bai, forma borobila daukat, baina forma daukat hori horrela da. Ta gainea ibili naiz, goiurintza potentzia motz bat bilatzen, eta ez daukat, uste nire lagun guztiri utzizkietela potentzia motz guztik. Bueno, erosiko dugu potentzia motz bat. Gainera, Zumarrian bada, mekanika laguntzaile zerbitzu bat Goiuri, idoian egoten da, makina bat, eta dauzke trastopilo bat, seguru molda dezakegula zerbait, nengoan egon nintzen. Baina elektrifikatziarena, ez da tontak... Zenek dauzkago gehiago, Goiurik edo zuk? Inigo. Barkatun, nik nire lehenengo bizileta Goiuriri emanion. Eta nahi dut horrelako keinu baten pareko ardura ziklista. Bai, hortxe dago. Baina ulertzen dut, batzutan taldean ateratzeko ere, bazuk esaten badiozu, lagun batzukin no abia ateratzea, eta biziletan karreteran inoiz ibili ez da oso gutxi, palo mango diola. Elektrifikatua balin badaukazu, jak badakizu, 50 kilometro egiteko, akaso ipurdiko minarekin itzuliko zarela, baina lagunduko dizula, hauek ordekan 32 kilometro ordukora doazenean joaten. Bai, igual bai. Eta zapatillak... Zezuk ordekan 32 kilometrotik bera joaten ez dakizu. Zea, tagoen gaina forma bajuna. Aixe, ikuste zaizu. Eta zapatillak elektrifikatu daitezke? Zapatillak? Bero emateko? Bakarri mugitzeko, ez? Kontua da, izena eman dudala, lehenengoz korrika egitera animatzeko ikastaro batera, eta oso motibatuta eman dut izena pentsatu dudalako, joan txetopatuko dut jendea, ni bezala sekula korrika aritu ez dena, eta lotxa ematen diona astea, eta ara non joan nahi zen lehenengo egunera, eta non agertu diren bi emakume behobiako kamisetarekin. Eta, klaro, sekulako arrakala
Sekulako arrakala dago. Zer, lehen aipatu dugu, ni beti izango naizela korrikalari hasiberria, baina, klaro, behoian parte hartu duten pertsonak agertzen balin badira, nire hasiberrien klubera sentitzen naizia... Pixka, hasiberri kontzeptua ez dugula oso ondo ulertu, ez da? Claro, eske... Ez zait iruditzen. Ni kanpaina bat hasi nahi nulen urten, igual aurten haste naiz, Tolosako San Silvestra polikiteko talde bat sortzeko, porque ja poliki ez da juten. Eza, karo, lehen bazan herrikoia, lasterketa herrikoia, gabonetan... Orain egia da, disfrazatuta eta erratzekin abiatzen direnak ere azkardoa zela. Claro, eske... Hoi da, sekulako gezurra, azkardoaz. Igual hemendik mezu bat dioli behar diogu J.T. hori esateko hartzak arnasala, izan. J.T. da, Julen Telleria. Bai, Julen Telleria, eta hor tartean ere bere kuadriako... Lehenguan aipatu genuen, Igorren abizena nola da, perkusionistarena. Ez dakit. Ai, ama! Bueno, abizena joan zait, baina berak badakin orden. Opa, Igor. Igor, zuk badakizun hortzaren, eta hori da garrantzitsuena bizitza honetan. Jakitea norbera nor den. Arostegi. Igor Arostegi, barkatu, Euskadiko Orkesta Sinfonikoko perkusionista da. Igor Arostegi. Ez nekin berataz ari zin. Bai, Igor perkusionista Julen Telleriaren kuadriakoa. Ez nekin Igor eta Julen kuadriakoak. Ez? Bueno, uste dut kuadriakoak direla. Edo lagunak korrika asko ibiltzen dira elkarrekin, karo. Igual ni naiz ematen... Korrika lagunak. Beste lagun bat hemen, beste musikaren diba, Juanjo Falcón, badakizu zertan izan den gaur goizean? Korrikan. Nire bajoa konpontzen. Bai, eta mentxe ekarri dit, eta hau, marabila da, ze larun batean esan ezinekin kontzertu daukagu berri zen, eta lehenguan konturatu nintzen, akaso beste inor konturatu nintzen, zarata txiki bat egiten zidala. Zemuz beraztegin. Oso ondo, oso kontzertu. Bai, Una idea ikustea. Bai, esan beraztegin akustikoan izan ginen lehenguan, eta egia esan oso ederra izan zen, bertako ganbara ezagutzea, zeleku flipantea. Bai, ez, Beraztiko ganbara. Beraztiko udalaren eraikina bere arkitektonikoki ere ikusteko modukoa da. Nik oraindik bisita gidatu badaukatan pendiente. Santziaten egin zidatela. Baina beraztegik gauza interesgarri asko ditu. Tartean, baserri oso zahar eta nolabait gure baserri gintzaren eredu ere badena, Goiuri. Bueno, eski baiet. Esango dut banik. Izena zen ez gogoratzen. Saiatu naiz luzatzen esaldia izenak ekin gogoratzeko. Nago, piskatola... Nik sinizuet, Fosforo faltan. Jauli baserrian. Jauli baserria joango gara bizitan eukene. Bizilet hartu, eta berazte iraino. Ados. Jauli beraztegi bekaldean dago. Iguatzen dut inoiz, meaka eta hor inguruko baserritara joan, eta hor ja maldangora egin barduzula berriro. Bale, operago dago. Hau dago, herrian, Elizaren pare-parean. Bale. Beraz, igo behar da, igo behar da. Ibarrat ibarrena, berrobi, eta bai, baina. Oso politia. Eta bertan ezagutu dezakezu txikote. Ez duzu txikote ezagutzen, ez da? Ez. Dena ez dugu kontatuko orain. Ez? Sorpresa. Txikotek egiten du horrela. Nun dago hori. Beraztegin bertan dago. Txikote dago, beraztegin bertan. Ikuilu moguko batean. Zenek jarri dio izen hoi? Nik. Eta da basurde bat. Basurdekin kontuz, Bai. Kontuz basurdekin, Beak batzutan pentsatzen du txakur badala. Bai. Zaunka jau? Zaunka ez du egiten, baina... Ni mutura jartzen izu horrela ikudi ez egozu. Nola ite goe basurde? Zarata hola. Nik uste txerrien antzera, ez? Txerrien antzera. Aurten tajoi baia geisten piraguan topatu nituen bi, hola, gu gauden distantzia, baina pixka gehiagora. Gu Bartzelonan urtero jutegianen, hango taberna baten basurdek emendik honea, gertu dutei. Mira. Kau, jende jana mateo eta gertu dutei eta ni. Ez eman jana, eta horrengo eta ni basurde bat eta zenitzak efiarra. Eunen baten, susto izango du. Shakirari gertatu zitzaion. Zer gertatu zitzaion? Shakira zegoela Bartzelonan parkean bere bi seme ditu, seme batekin, eta basurde etorri zen eta semea erasotu zuen. Wow. Bai. Osea, beratxeria gauza gerta ez ezkie. Zui ateratzen zaizkizu Instagramen adimen artifizialak sortzen dituen bideo hauek, nun katu batek salbatzen duen ume bat etxeko atarian, hartz baten, basurde baten, edo zaize piztien... Bai, eta nire ondoan aurreko batean batek esan zean. Jo, guza, ez zaizkit pilo bat bideo hauek, zebe abesleak dien, baina gezurretako dia. Dena gezurra da. Ez, hombre, ez nahi baden bazu katu bat sartuko da, lehoi baten erdian dagona, hiri batean. Eguberriak izorratu zenizkion pertsona horri. Ja, baina, eski, gauza bat ditu 40 urte persona horrek gutxi gora bera, eta
Sinisten ditu gauza batzuk. Bai, nik onartu barret bideori ikusten hasi eta lehenengoa sinistu egin nuela. Bigarrena, hirugarrena, baino ja konturatzen hasten zara, patroi berdin-berdina dutela, hasten direla etxeatari hoietako alfombrak plano bateri bestela aldatzen, iaren akatsak eta orduan pentsatu nun, ostras, hau ja ez da. Baina bakiztu zein nun behin. Ez dakit, noiz baiten indezu, ez dakit ze festetan za, ez dakit kuadria unen lehen urten oze, eta siginen bakizu ontza moda bat, eta adimen artifizialak itezunzuk biargazki pasatze bat zen izkion, ea seme alaba nola ateako zen. Oi nada. Oi eta zen hon? Oi no. Eta, politiak atatzen zian seme alabak edo? Bueno, baten adibidez esan genuen, nik esan nun, pues, seme alaba, androgino bat, eta etzun ondo ulertu. Pixka decepzionatu nintzen. Entzule gariko jasaten, eukene larrarte etorri da, baino zertaz hitz egitera, txerrindularitza hitz egitera, basurdetaz hitz egitera, edo adimen artifiziala hitz egitera. Ba ez, literatura hitz egitera dator. Baina, claro, hemen hasi gara gu txortxorrean eta... Azken mezu bat, eta diote, lan bat goizean, ziztu baten zijoan eukene, alegia parean. Ara, bakitzenek esan dizun. Ez baitakizue poliki juten biziletan. Hoi nire bilagunekin joan, eta bere engatik zan, ez nire gatik. Atzo ikusi nun bideo bat oso interesgarria, eta ja, sartzen gara literaturako kontuetan, Baina atzo oso bideo interesgarria ikusi nun, zu biziletan posizio normalean zuazenean, zure batioak eta atzekoarenak. Ez? Eta zu aeroan jartzen zarenean, zure batioak jetxi egiten dira biodora berean, eta gurpilan doanarenak igo egiten dira. Beraz, txuparruedasen bat ezpaduzun maite, egin behar dena da, aero jarri eta ari batio gehiago eraginarazi. Ja, bai. Zorrelakoak egoten dira. Jo, sustontodromon. Bai, gero errepetxuetan erritmoa bizitzen duten horiek. Soberan. Bai, baina eski batzuk elektrikoak indoaz bain. Hoien aurkazta ozerinik. Ai, amatxo maitia da, Josi. Aizue, bagoaz eukenerekin, gauza seriotaz hitz egitera, baina Goiuri joan egin zaigu. Goiurik eskapo egin duko gunean, entzundunean berriro ere bizikletetaz hitz egiten, hasi behar zenula. Ai, ama. Entzuleok 11:28 minutu, eta bagoaz poliki aurrera, Eukene Larraterekin, lehen ere aipatu dugun lanaren inguruan aritzera. Eukene, ze le gratitud, ustet, ez dakite ze hori auskatu egin behar den edo, ez baina Delfin de Biganen anagrama eta edizion 662 argitaletxearen eskutik, eleberri frantzes hau, gaztelera, Pablo Martinek itzulitakoa. Ui, mikroa, horren bai. Apa, hoi da. Bai, ez dakit, eleberri hau topatu nun duela, ni daukete app bat eta hor apuntatzen juten naiz, irakurri nahi dituten liburuk, eta hau horietako bat zan, eta basatizu, lehenko esten irakurtzen hasi nintzen, eta benetan histori politia, ez dakit, nostalgikoa, goxoa, eta asko gustatu zait, eta ero gaina de baita kontuatu naizena da liburu gehiago dauzkela oso interesgarrik, eta bida, sekzio nahi zerbait honak karriko badit ere bada, egia asko enezela ezautzen, eta espero nire entzuleke baita. Pixkat Delfine de Bigan, ze politia izena, ez? Oso frantsesa. Oso frantsesa, ez? Ui. Delfin de Bigan, Bolognan, 1996 jaiotakoa da, eta, idazle frantses bada. Eta berak idatzitako eleberrin arten, ezagunena, no edmoa da, azkeraldin asko ize gertatzen, topatzitutenak ez diela agian idazle horren ezagunenak, ez? Eta, gero pendiente ustezkitor beste batzuk. Eta, Frantziako liburu saltzaien saria jasozun, no edmoakin. Bertan ere muberrik aztertzea sartu zen, eta bertan, nerabe bizkor bat, emakume etxe gabe gazte bat laguntzera, datorrena zan, eta, arrakasta asko eukizun, hizkuntza askotara itzuli zan, eta, zinemara ere baita eraman zan, eta, baita ere hau, nik uste neko gomendagarria dela. Gero tarte, eleberri gehiago atera zitun, eta azkenen, le gratitud, ni frantses puntua bakit, baino oso gutxi, ez da egite erreoi pixkat trabatu itez. Ni behiatzen diazu, baina hemen frantses pixkadakin bakarra Goiuri da. Ez, baina ala ere ez dakit oso ondo... Le gratitud. Gratitud esango nukenik, baina, tira, aizu, zuk esan izango dagoz. Azkenen 2019an liburu hau argitaratu zuen, eta, eleberri honek, zardadearen gainbera, zalantzak eta larritasuna buruz mintzatzen da, edo hoiek aztertzeitu pixka
bere ikuspuntutik, eta ez dakitzu berta ez zaizue, baino 2019 esan, eta netzako da bakizue Kristo aurretik eta Kristo ondoren, netzako 2020 da, eta da pandemia aurretik eta pandemia ondoren, Nikola banatzet guain ere bizitza, eta, 2019 ez dakit, daukat, utopia bat bezala, marrazet, ez dakit 2008 baino lehen urtebetel nago 2019 ez dakit, orduan argitaratu zuen, eta, nahiko kuriosoa da, ze, bere delfineren libururik ez da argitaratuta euskaraz, baino gero aldiz, Gipuzkoan Donostin sari bat banatu zioten, eta, esan nahi dut, pixkate aitortua izan damen Euskal Herrian, baino bere libururik ez dago euskarara itzulita, eta, hemen daukeun itzulpena, Pablo Martínez Sánchezek egindakoa da, eta, azkenen gero sariare baita, Donostiko liburu denda baten eman zioten, edo jaso zuen, eta hori da. Eta historiara sartuz, bere historioa dijoa, eskerronak edo eskerrik asko emateari buruz, eta, azken baten pixkat historioa da, emakumezar baten bizitzako azken egunei buruz mintzatzen da, edo, berak azken baten gaixotasuna dauke, eta zaharren egoitza baten, sartzea erabakitzen dute, bere ingurukoek, eta Misha Selt izena du, eta, zaharren egoitza baten sartzen den emakume bat da, eta afasia izeneko gaixotasun badauke, nik bintzaten unez hautzen gaixotasun hau, eta ematen dudala, pixka bat hitzak astezeanen nasten, ez? Eta, orduan hortik aurrera, pixkare baita behago zartzen ari denean, eta gaixotasun honekin, eta, pixkate baita autonomia galtzen hasten da, bera bakarrik bizi zen, baina, azken baten, zailtasunak aste zaizkio sortzen bere egunerokoa normaltasun batekin emateko, eta egoitzara sartzea erabakitzen dute, eta pixkanaka hizketak galduz joaten da, eta azken baten gaina oso nostalgikoa da, ze beha gaina hitzakin indun lana, ez? Berak itzulpen gintzan, eta liburuetan, eta aldizkarietan, eta lanean ibiltzen zen, eta horrek ere bai berari pena edo nostalgia moduko bat ere sortzen dio. Eta, leku horretatik irakurleak Misha ezautzen du, eta, hemen liburua banatzen da pixka bat 3 pertsonaietatik kontatzen da, ez? Bata da protagonista Misha bera, ondoren dago Mari, dala, bere laguna, Mari, hogei tapiko bat urte geztu esate, baina urte inguruko emakume bada, eta berak bere bizitzan izan zituen zailtasunak, familian arazo ezberdinen gati, bere bizilaguna Misha zan, eta egon baten bere etxajuntza mazkaltzea, edo bera gonbidatu zion ikusita etxeko egoera, eta hortik aurrera pixka bat bere ama bezala hartatu zuen, eta orduan beste batzutan baita historia kontatzen da Mariren ikuspuntutikan, orduan, hau beti nei asko gustatzen zail liburutan, beste batzutan egia da zaila suertatzen dela edo pixka liosoa, ez? Baina menos politia da, ze azkenen problematika edo egoera baten berdin baten aurren, ikuspuntu desberdinak edo azkenen sentimentu desberdinetatikan edo emozio desberdinetatikan ikusteko edo sentitzeko aukera mateizu. Eta gero dago Jerome, logopeda dela, ez? Eta, beha astean behin edo bitan juten da, nixarekin lan egitera, azkematen, afasia, behintzat liburu honetan esaten dutenagatik ezin da sendatu, aldena da, pixka bat polikitu, bere eraginak, edo, ariketa desberdinekin, hitzekin eta bar, jolastuz, edo, ariketa batzuk egiten, aldezuna da, pixka bat, polikitu horren eraginak, ez? Nola bait. Eta, hemen, historio hontan ebai badago muina, azken baten Misha dauka zerbait pendiente, eta, berazkenen, barkatu ez, judia da, barkatu. Judutarra da, barkatu. Eta, azken baten berari bere gurasoek duela urte askok utzi zuten etxe batean, eta familia batek, bikote oso gazte batek hartatu zuten, eta berari zaindu zioten urte batzuz, azkenen bere izte bat horri zanen
zen arte bere bila, eta berari beti hor barruan gehatu zaio, bikote horrekin kontaktua eukitzea, gainea Marirekin matea baino gehiagotan saiatu da, ez? Egunkaritan berari bilatzen, gutunak idazten eta bar, eta ez du zorterik egon, eta berari pendiente gehatu zaio, bikote horri eskerrak ematea, ez? Berari txikitan hartu izanagatik eta zaintzeagatikan. Eta, gogoeta oso politiak agertzen dira liburu honetan, eta, idazleak egiten duen gogoetatako bat da, historia honetatik abiatuta da, urteak pasa dela, kontuatu dela askotan zaila dela bizitzan eskerrak ematea. Egunan zehar, sarritan esaten dugu eskerrik asko, baina modu automatiko baten, benetako eskertza espresatu gabe. Eskerrik asko mate dut taberna baten, informazio baten truke, paso mate izuenen, ogia erosten deunen, baina benetako eskertza espresatzea hori da. Eskerrik asko, ez dakit, beak deskribitzen ditu eskerrik asko, edo eskerrak hauek nahiko, esan bezala, automatiko hutsak, mekanikok eta baita hutsalak bezala, ez? Batzutan tazitoak, beste batzutan enfatiko egiak ere baita direla esaten du, ez? Eskerrak zuri, eskerrik asko denagatik, esker infinitoak, benetan eskerrik asko, esker profesionalak ere badaude, eskerrik asko zure erantzunagatik, email batean, zure arretagatik, zure kolaborazioagatik, baina zematetan benetakoak. Eta edo galdera da nolakoak dia benetakok. Eskertzearen espresioa zure zorraren azalpena. Agian, ez? Nola neurtzen da eskertza? Nire eskertza espresatu nion, erakutsi nion, nahiko eskertua izan naiz pertsona horrekin. Behar izan zidanean bertan egon nitzen, bere aldamenean egon nitzen, konpainia egin nion, konstantea izan nitzen. Karo, hemen 10.000 galdera egiten ditu, ez? Eta ez dakitzue baino ni bain, ez pertsona bat, behin da berriro eskerrak ematitutenak. Eskerrik asko, barkatu, de baita, ez? Ze tipikoa. Ai, barkatu. Jo, baino, beak esaten duna, hoi da, eskerrik askok igual pixkat esan nahi are bai galdu du, pixua galdu du. Zuek ebe bazeate, ez? Aldiro, ai, barkatu, ai, eskerrik asko, eta nibakit, kriston pixutxua naizela, igual pesa naiz askotan zateate. Ai, baina, ja, ez? Soazte ba, ez? Nei esaten didate, eta egia da askotan egiten dudala, ondo nagoenean, esaten dut, ai, ze ondo gauden. Bai, nire bai. Imaginatu guazela lauok bazkaltzera, eta esirtzen gara terraza batean, eta eguzkia dago, eta gustora gaude, eta kroketa jaten ari gara, eta orduan ni eskertuta sentitzen naiz, ez? Egoerarekin eskertuta, eta orduan sentitzen dut beharra, esateko, ze ondo gauden, Eta lagunek batzutan esaten dute, astuna, zaren ondo gaude, ez da beharrezkoa esatea denbora guztian ondo gaudela. Izu, niretzat, pixka bat, ez da egit, unibertsuari edo, zeini, eskerrak emateko modu bat bada, konstiente izatea, ze ondo gauden. Bai, eta ni gaina, nizu ez delakoa naiz. Eta ez den da nire erantzun ematea, izu, bida eskertza moduko bada, egia da gero, emateitu tela egunen zer beste hainbat eskertza, utxagok edo, automatismo hortatikan. Baina niko tuatu naizena da, azken urteetan dauzkatela maitasun brote gehiago. Osea, geozta gehiago lagunaia hartuta, ai, zondo gauden, ai, zondo, ez dakit. Ai, nola baita izuten, zenbat. Baina, bai, azken maten pixkat idazleak, pixkat konklusioa atatzuna da, konklusioa edo, behak egiten duen gogoeta da, oso zaila dela esker zintzo bat ematea. Ez dala errisa hori espersatzea, eta askotan ez daukagula denboa, edo ez daula denboa hori hartzen, esateko eskerron hori benetan merezidun pertsona bati, ez? Pertsona desagertu egiten delako, eta azkenen liburu hau pixkat esaldi honen islada ere bada, ez azken baten Mixa bera, azkenen zarren egoitza baten dago, gaixotasun batekin, dementzia ere badu, eta agian Mari berak nik uste dut behai eskerrak, hitzez ematen dizkiola, ez? Baina berarekin bere aldamenean bertan egotea ere badala nik uste dut eskerra horiek, erakusteko modu bat, eta logopedak ere baita bere moduan profesionalki laguntzeko duen bidea ere baita, ez dakit, bukatzen du azkenen truke bat izaten, ez? Logopedak zerbait ematen dio, baino logopedaren ere baita Mixa gauza asko erakusten dizkio. Eta, horratik oso politia da, novela hontako protagonistak azkenen Mixak zor bat kitatu nahi dulako, ez? Lehen esandako bikote horrekin, eta eskerrak eman nahi dizkio, eta, historian zehar, hori ikusiko da aurrea ematen den, edo ez. Esan bezala, logopedakin ere lan egiten du, genomizena du, eta azken bat emanaiko harreman berezioa sortzen dute.
azken baten misak ez ditu nahi logopediako ariketak egin nahi, eta, bueno, beti beste gai batzutatik jute zaio, gai ez aldatzen dio askotan, beak itzeni nahi du, ze beak esate dugu eta oso politia da, hitz egitea borrokatzeko modu bat dalako. Eta, bai, oso politia. Eta bidean, bere gaixatasunak eraginda, egia da momentu divertigarri batzuk gertatzen diela, azken baten hitzak nahastu egiten ditu, eta logopeda demoason, ez dio zuzentzen aldiro, baina, ulertu egin behar dio zera izun esan, eta oso hitz, esate izut, oso divertigarriak nahazten ditu, eta, umore puntu bat ere baita sartzen du, eta gileak, nahasmendu horietaz baliatzen da. Gero pasarte baten baita, liburun zehar gogoeta bat dago, eta honela dio, nire burua zahartzat, benetan zahartzat, 40 edo 50 urte barru proiektatzen saiatzen naizenean, mingarriena, jasangaitzena, inorkez ukitzea da. Kontaktu fisikoa, pixkanaka, edo batean desagertzea. Eta hemen, egileak azken baten esan nahi duna da, berakusten du, zartzen zoazen egin, pixka bat, izan daiteke bikote baten, familiakide baten gatik edo dan alakoa, afektu horiek gutxitzen doaztela eta galdu egiten dituzula nonbait. Eta ni hemen pixkat, samarraukat pixkat, txirriatu inzitela. Ez alda mito bat hoi, zain nola esan, egia da, nik ikuste dituten eredu desberdinetan, noski, agian, ez da 20 urtekin bezala ez, ez dakit nola esan, baina tira, seguru nago, ez dela horrela beti. Eta agian ez da adibideiko berena, ez? Baina hori batzutan, onartu darrauket, guilty pleasure bat, ez dakit, first dates ikustet batzutan, eta hor, adineko pertsona juten dira, eta argi eta garbi espresatzen dute, nik afektuak nahi ditut, edo behar ditut, edo naiz, kariñosa naiz, edo afektiboa naiz, edo, seksua zitzei dute, 80 urtekin, ez dakit dola esan, pixkatu igual desmitifikatu imar da, edo horrela da. Beak esaten duen beldurra ere baita, nik uste bakardadetik datorrela, ez, edo azken baten egin zure bikotea ere baita bidetikan galdu egiten duzulako, edo beldurra ilizitua iruditzen zait, baino alderdi hori pentsatzea urteekin batera afektuak galtzen direla ere bai, edo bikotean, edo ja ez dagoela sexurik ere bai, edo dana dalakoa, gian ez du zertan hola izan beharrikan. Ezakit, nik ere bai buruan askotan hori izan dut, eta askotan first dates eke baita, guztiz kontrakoa demostratzeit, benetan esateizut. Hori ere uste dut haien izan daitekela generazionala edo aldatzen joan daitekela ikuspuntu hori ez. Desberdina izan dute. Lotuta dago, ezagit nire bi amonak alargundu ziren eta gero ez ziren berriro ezkondu. Eta nola ba, eta niri ere, urteak pasarte zitzaidan bururatu hori aukera batzenik. Nire amonak ezkontzea, edo beste gizon batekin maite mintzea, edo dana dalakoa, eta orain asko zaiko gogoa da, segitzuko ez, egiten dituzu urte batzuk norbaitekin, bukatzen da harremana, eta gero beste norbaitekin hasten zara, eta orduan honekin asko gustatzen zait, behin irakurri nuen, baita mitifikatzen ditugula, eta barkatu joaten bani eman naiz beste bide batetik, baina kaletik paseatzen eskutik helduta, imaginatu, 70 urteko bikote bat. Eta eskutik helduta doaz. Eta norbaitik atzetik argazki egiten die, eta jartzen du, sare sozialetan partekatzen du, eta esaten du, ze polilla, bizitza guztia elkarrekin, eta izu. Zerregatik bizitza guztia elkarrekin, haien orain hasi dira ateratzen. Gure lehenengo reakzioa, hori izango da ziurrenik, ez hori ezagutu dugulako, 70 urteko bikote bat eskutik helduta balin badoa kaletik, segurunik gure lehenengo pentsakera dela, hauek gaztetatik daude elkarrekin. Eta ze polita oraindik ere eskutik helduta joatea. Eske, igual atzo egizuten lehenengo zita. Aukera beraz, hori ere, kontuan edukitzen. Gaina sare sozialetan zenbat aliz egia esan badago, ez dakit, adinekoei grabatzeko ohitura handi bat, daudenen batea, liburu bat irakurtzen mai baten, eta baina mesedez errespetu bat, hau igual beste meloi bada, baina ez dakit nola esan, eta zuko esan ez horren atzen ez dakizu ze historio da hon. Eta igual beste norbaitek, 70 urtekin lortu duna da dibortziatzea, behingoagatik gane, eta nahi duna da paseatu inorra gabe eta bakarrik. Obre lagunakin. Noski. Baztakit.
Hau da, bueno, hau bai beste meloi bat irikitzera nindoala, baina iruditzen zait pixkat infantilizazio horretik gauza asko egiten direla, ez? Eta bai pertsona helduekiko egiten da, umeekiko noski, baina baita gauza gehiagorekiko, ez? Irakurri dut gaur, Nelly Furtado abeslariak erabaki duela oholtzetatik aldendu egingo dela. Eta berak azaldu du, beste proiektu pertsonal batzuk dituela eskuartan, eta bera asko pozten dela, belaunaldi berriek bere musika deskubritu dutelako orain, eta jarraitzen dutelako bere abestiek irratietan eta horrela sonatzen, baina berak orain momentu honetan beste proiektu batzuk dituela, eta orduan oholtzetatik joan egingo dela. Bueno, irakurri ditut, iritzi artikulu pila bat esanez, claro, eske nola bere argazkiak atera diren, eta nola lodia dagoen, oholtzetatik joan da lodifobiagatik. Eta nola iruzkinak egin dizkioten lodia delako, oholtzak horregatik utzi ditu gaixua. Eta iruditzen zait, sekulako paternalismoa, berak ez du hori esan, inondik inora ere, berak esan du eskuartan beste proiektu batzuk dituela, beraz, agian eragina izan du, bere argazki batzuk agertu direla duela gutxi eta jendeak iruzkin itxusiak egin dizkiola, orain lehen baino lodiagoa dagoelako, agian eragina izan du, baino berak ez du esan, eta zuk esatea horregatik utzi duela, naiz eta uste duzun, bera babesteko egiten duzula, eta lodifobia salatzen ari zara laura horretan, zu ere lodifobia horretan parte hartzen ari zara. Ze, emakume horrek ez du esan, horregatik aldentzen dela oholtzetatik. Eta zu ari zara, bere haotan hori jartzen, eta gaina, gaixua, ze horregatik. Doa. Bida, igual Nelly Furtadok daukan nahikoa diru beste kontzerturik eman gabe ere, lasai asko egoteko bere etxean nahi duena egiten, eta orduan sentitzen du, oain ez daukala beharrik ibiltzeko alde batetik bestera boloak ematen. Díselo, hola, ez, Nelly Furtadon kanta, hoena, netzako, hola, zer egin zan, Justin Timberlakeekin... Bai, badauka beste bat Justin Timberlakeekin. Hoi daukat, nik burun, jotzen duen bakoitzen, nik uste ez gaudela ohituta, abeslari batek arrakasta handia aukiduna, eta izan leke abeslari bat, edo aktore aktriz bat, dana dalakoa, esatea, listo, eski igual beste helburu pertsonal, laboral batzu dauzket, eta aberatxekin ibarkatu. Famatuekin asko da gertatzen, igual, korputza aldaketa batekin agertzen dira, dana dalakoa, ez dana, guantxe bertan zirugiakin dana, ez da izan bat, arpegia aldatzea edo kilo galtzea, eta segituan, fokoa jartzen da bere gorputzean. Hemendik opa diogun Nelly Furtado hori, zoriontasuna, eta diru asko, eta hori aukiko la. Eta egin dezala nahi duena. Bai. Ez dela garrizkoa. Bueno, berriro etorrita, burura, beste momentu nahiko interesgarri bat, iruditu zait, infantzia aipatzen duenen logopedak. Jeromek esaten du asko harritzen diola, guaindik azkenen behauten dela 80, urtekoekin lanean, eta guaindik hitz egiten dutenen, oroitzen diela, beraen txikitako anekdotaz edo gertatutakoaz. Orduan, beak esateu, logopeda naiz, hitzekin eta isiltasunarekin lan egiten dut, esaten ez denarekin, lan egiten dut lotxarekin, sekretuekin, damuekin, absentziarekin lan egiten dut. Jada ez dauden oroitzapenekin, eta izen irudi lurrin baten ondoren berpizten direnekin. Atzoko minarekin eta gaurkoarekin lan egiten dut, konfidentziekin, eta hiltzeko beldurrarekin. Harritzen dauena, arnasari gabe uzten dauena, aurren atxekabeen iraunkortasunat da. Urteen poderioz uzten duten aztarna goria. Nire zaharrei begiratzen diet, 70, 80 urte dituzte, antzinako oroitzapena kontatzen dizkidate, urruneko, antzinako, historia horreko garaiez hitz egiten didate. Beren gurasoek duela 15, 20, 30 urte hil ziren, baina joan ziren aurraren minak hor dirau, osorik. Uste dut, irakurketa honekin agurtuko dugula gaurko saioa entzuleok, ukenela arte mila esker eta laizter arte. Eskerrik asko. June Romateti barguren, datorren astelehen erarte. Bai, astelehen arte. Goiuri Zeizarandia bihar arte. Eta zuek entzuleok plazar baduzu, egu bihar goizeko 10:00 hemen izango gara, bigarren kafea hartzeko prest informazioaren txanda oraintxe, hemen naiz irratian, zaindu asko.
be where I should